Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gaur gidoiak partiturak alde batera utziko ditugu. Improvisazioan eta interpretazio askean oinarrituko gara. Nola nahi ere, esparru harmoniko jakin bat sortzen saiatu gara. Irudimenari, egan egiten uzten, inspirazioaren arabera apainduz eta aldatuz. Gaur, askatasunaren aldarrikapena egin nahi dugu. Librekin mugituko gara. Kateak astinduko ditugu eta mugimenduarekin kateek melodia ederra sortuko dute. Ongi etorri bigarren kafe jazz klubera, sartu barruraino. Musika tresnak eta ardo botilak ditugu, nahi dituenarentzat. New Orleansiriko Vieux Carren gaude, edo New Yorkeko Harlem auzoan, edo Parisen, edo Addis Abebako hotel batean. Nahi dugun lekuan gaude, jazzak hori baimentzen baitigu. Gure jazz kluba nonaikoa da. Eta nor nahi etorri daiteke. Han, izkin batean ikusten dut Federico García Lorca poeta andaluziarra. Zerbait kontatzen ari da, entzun. Han egiten dute amets bularrek belar gularen azpien. Han koralek tintaren etxipena blaitzen dute. Lokartuek beren profilak eztabaidatzen dituzte barraskiloen matazapean, eta dantzaren utxunea geratzen da, azken errautsen gainean. Poeta New Yorken horixe idatzi zuen Lorcak. Harlem bisitatu zuenean eta jazza lehen aldiz entzun zuenean. Cortázarrek bere lehen poema liburuan soneto bat eskaini zion jazzari. Julio Denis izenarekin 1928an argitaratu zuena. Jazza bilatzeko, irekitzeko, barne esperientzia ikertzeko, egiteko eta berregiteko, asmatzeko hizkuntza dela adierazten du Cortázarrek. Horregatik agian musikaren mugak gainditu ditu jazzak eta hainbeste idazle eta olerkigile inspiratu ditu. Ralph Ellisonen Invisible Man liburuan, jazzak eragin zuzena du bere protagonista anonimoaren bizitzaren erritmoan eta doinuan. Tokyo Bluesen Haruki Murakamik jazza efektu nostalgiko eta saiestezin gisa erabiltzen du galdutako oroitzapenak aktibatzeko. Eta egunen aparra liburuan, pertsonaia nagusiak unibertso poetiko eta anasian murgiltzen dira. Gai nagusiak maitasuna, gaixotasuna eta heriotza direlarik. Jazza musikaren giroan murgilduta. Christmas, few days away. Missing Paris in the springtime. The frost and a daydream in May. Cocktail, piano. Gaurko egunez jaio zen Boris Vian egunen aparra liburuaren idazlea eta olerkari, asmatzaile, ingeniari, musikari eta abeslaria. 1928ko martxoaren 10ean Parisetik gertu. 1946an argitaratu zuen bere lehen eleberria Vernon Sullivan izenarekin. Sullivan idazle beltz estatu batuar bat zela asmatu zuen, eta bere itzultzailea zela. Liburua zentsuratu egin zioten, sexua eta bortizkeriagatik. Baina honek salmentak handitzea ekarri zuen. 1947an Lecum des Jours argitaratu zuen, egunen aparra. Literatura surrealistaren harri bitxi bat. Eleberriak Colin eta Chick pertsonaiak ditu ardatz. Colin Chloerekin maite mintzen da, baina Chloe gaixotu egiten da, nenufare bat azentzaio birikan, eta sendatzeko modu bakarra lore zinguratuta bizitza da. Ez alda ederra? When we were younger we thought everyone was on our side. Then we grew a little
and romanticize the time I saw flowers. Aipatu dugun bezala, bian idazle izateaz gain musikaria zen. Duke Ellington, Miles Davis eta Charlie Parker jazz musikarien laguna zen. 39 urte zituela hil zen, eta ez zuen Donostiako jasaldia ezagutzeko aukerarik izan, baina ziur nago asko disfrutatuko zukeela jaialdiarekin berarekin. Gaurko egunez sortu zuten Donostiako jazaldia, edo besanda, jazaldia izango zenaren txispa martxoaren 10ean piztu zuten 1966 urtean. Hilabete zaritu ziren Donostiako lagun batzuk antolakuntza lanetan, eta irailean lehenengo edizioa egin zuten. Garai hartako egunkarien arabera, Mickey Baker eta Zuar Navar anaiak izan ziren lehenengo jazaldiko gonbidatu haiek. Me and my eyes, Lehenengo edizioetan jazzaren hildo nagusia, jazz tradizionala eta bluesa izan ziren programazioetan, eta besteak beste Milt Wagner, Joe Jones, Cab Calloway, John Lee Hooker edo Muddy Waters bezalako musikariak izan ziren bertan. My mother's child gonna be the greatest man alive. But now I'm a man, way past 21. I want you to believe me, baby. I have lots of fun. I'm a man. Asko aldatu da jazaldia sortu zenetik. Artista asko pasa dira Donostiako holtzetatik, eta aurten ere beste asko ikusteko aukera izango dugu. Herbie Hancock, Diane Kroll, Jan Tiersen, Hiromi, Gregory Porter, Kartelin... 57. jazaldia 2022ko uztailaren 21-etik 25 gertatuko da, eta aurrera doa bertan joko duten 10 tokiko taldeak hautatzeko prozesua. Hala hasiera batean, behin betiko zerrenda osatzeko 15 emanaldi eskainiko dira jendaurrean. Gregario Deluxe, Arnela, K-Free, Herman Family Singers, Ezar Ensemble, Eva Alcaide Quintet, Swingin' Bayon Trio, Irukote, Senfina Truo, Aldapeko Basque Latin Jazz, eta askoz gehiago. Bertako jazz musikaritaz ari garela, gaurko egunez jaiotzen Aizea Marti hartu, bizkaitar saxofoi jotzaile eta irakaslea, moldatzailea eta konpositorea. Zorionak, Aizea? Zorionak bai, duela urtebete izan genuen Aizea hemen, bigarren kafe jazz klubean, loraldiaren aitzakipean. Musikari ez gain, emakume sortzaileak izango ditugu izpide gaurko saioan. Maria Romero Laspiro etorriko da, edo etorri da dagoeneko, eta artea, diseinua eta marketingaren inguruan arituko gara. Eta Josu Okinenarekin ere hariko gara, Liana Gurdillarekin batera, Xarmak diskoa aurkeztu dute gaur. Euskal musikatik erreskatatu dituzten, Aita Donostia, Guridi eta bestelako autoreak, biolin eta pianora eraman dituzte. Eta gaurko kafe hutsa bikoitza izango da. Xanti Korkostegi Roldan eta Maria Redondo Mujika etorriko baitira gurera. Eta Vicente Martinezen zozketako irabazleak esan behar ditugu. Martxoak 10 ditu gaur eta osteguna da, ongitorri guztioi. Bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok gaur beltzez etorri da Goitibera. Oiana Maritorena egen be. Atxaldeon. Kaixo. Honekin kontraste egiteko txuri hautsia edo krema koloreko gabardina, gorri bugdo moduko batola barrutik. Hori bugdo da? Pixkat argigoa ez? Fuksiatik gertuago dago. Maria? Ze kolore da hori? Maria Romero Laspior? Burdeos. Toma! Para, papa! Burdeos argia, granateagoa. Bai. Granateagoa da. Bugdo da. Goiuri ezeiz arandi, Arratxaldeon. Arratxaldeon. Mrs. Panton deituko izutu mendik horre.
Baina orkesten hasi garela, bera ere horre, ez dakit, fuksi eta granaten artean dabil, akaso esango nuke mentzia mahatxeko ardoaren kolorea duela, azpikalde horrek, goran berriz badago pixkat horitik, ez? Naranjaruntz pixka bat jotzen duen fuksia bat. Maria Romero Laspiur, Arratsaldeon. Jinjana da, jinjan rosa. Bai, nik hemendik goiuri ikusten diot zerbait anaranjatua, baina akaso argiaren efektua, Ez zer esan. Eta bai, gaur Aizea Marti Arturen urteak direla esan dugu, zoriondu dugu eta saioa hasteko, hementxe folketik jazera ensemble diskotik bazterrak kantua baliatuko dugu gaurko saioa abiatzeko. Jazz giroan abiatu dugu sarrera eta jazz giroan jarraituko dugu. Hemendik hasi dira entzuleak. Ole, jazaldia aurten etxetik gertu ze lujoa, inigo, ze polita kamiseta. Bueno, kamiseta o alkandora edo, baina bai, eskerrik asko me encanta. Vale, izu poste naiz, egorka. Egunen batean ustean nahi balin badezu, ez dakit, iska zabal nabil azken aldian, baina igual balioko izu, eta ez dakitula flojo xo edo, zure mutil majoazea, eta izu, igual ondo gatuko zeizu. Gaur, Asier Gozategiren urteak. Ora! Zorionak hemendik, Gozategi jauna. Nere inguruko pertsona bat oso duela gutxi konturatu zen Asier Gozategi eta Xabi Solano ez direla pertsona bera. Zure gertuko lagun horri euskalduntasun eta kutsakulturtasun karnetak kendu dio golpetik, ezta? Bai, lotxagabea. Gauza esango izuen, neramak WhatsApp abialdi du haintxe, eta esan du, baietz, naranjatik baduela zerbait horrek. Eskerrik asko, amatxo. Oian Amaritoren agenbe? Zein da zure maitu duta? Ez dute prestatu mendik ondo? Bai, bueno, ez dakit. Gaur maite dut ez bat izango da. Nik bai gutxitan ekartzeitut, baina joan den astean ez. Bai, joan den asteburuan bat olakoa gertatu zitzaidan, eta aurreko aste batean ere beste bat, eta ez dut maite askotan udaltzain, polizi eta alakoek duten prepotentzia edo ez daki sentsazio hori. Bai, aurreko batean, ez daki ni bide horretik jirrindan indoala, ikusi nuen, bai, Osakidetzako greba izan zen egunean, 28an uste dut, edo okerrespana, eta egun hortan moztu egin bartzuten errepidea, baina uste dut moduak badaudela gauzak egiteko. Eta batean ikusi nuen motor bat zuzenean kale horretatik zijoala, eta udaltzaingo kotxe batekin zion, zum! Aurreratu intzun, eta hor moztu zion bidea, ez jarraitzeko, hor gero kontzentrazioa edo manifestazioa zegoelako. Baina horituzten egin zuela oso modu desegokian. Eta asteburu hontan ere, lanean izan naiz asteburuan grabaketa batzuetan, udaltzaingoa izan dugu laguntzen, hori ere egia da, dron bat erabili behartzelako eta errepideak moztu behartzirelako, baina egia da momentu batean berriz ere errepidea mozterako garaian, berriz ere, kasu hontan uste ertzaintza izan zela. Oso modu, ez dakit, hemen honi eta nik dut agindu eta botere zea hori, eta berriz ere moztu zuten nola errepidea jendea gelitu zela, parkatu, baina ze gertatzen da, ez dakit. Eta modu horiek ez zaizki gustatzen. Akaso bat konfundituta da Lanbidearekin eta Ukrainara joateko gogo gehiago zuen bere fazeta horietan, eta... Bai. Goiuri ez Zarandia zein da zure maite duta? Sarreran aipatu dugu Boris Bian, eta aipatu dugu egunen aparra, eta nik aitortu behar dizuet, nik uste dut, dela munduan gehien maite duten liburua, eta oso zaila da hori izatea, ze liburuak asko gustate zaizkit, baina nik uste dut, bai, nire gogokena egunen aparra dela. Eta liburu horretan, da literatura surrealista, eta, momentu batean, aipatzen du Boris Bianek, berak asmatutako hitz bat, dela pianoktail.
Eta pianoktela da piano bat, eta orduan, zu pianoa jotzen hasten zara, eta jotzen duzun doinuaren arabera, pianoak koktel bat sortzen du, edo beste bat. Ona! Jotzen dituzun notaren arabera, eta noski ez da existitzen pianoktela, baino niri kontzeptu asko gustatzen zait, eta, musika eta koktelak asko gustatzen zaizkit. Eta liburu asko gustatzen zait, eta Le Mondek dio, dela historiako 100 liburuen artean 10. postuan dagoela, eta irakurri beharreko 100 liburuen artean 10. dela, beraz, irakurri. Kuriosoan, piano koktel, nola ditzen? Pianoktel. Zaila pentsatzen egin dezakezula. Nola, konkretuki, nola... Zer? Egin dezake dara zer? Patentatu dezakezula. Pianoktel bat. Ez, ari nintzen pentsatzen izena kurioso dela, ze guk pianoari isatxeko pianoa ditzen diogu. Ez? Piano de cola gazteleraz. Bai, eta? Eta ingelesez tail emango luke hor bukaeran, ez? Baina eski liburu frantxez dago. Ados, hor negon... Pentsatut ingelesez pianoktel itzuli dutela. Bai, bitxia da. Bai? Bueno, pianoktel bat sortzea, zaila da, ez dakiten generitza sormen lan bat delako, baina egin dezakezu, ez dakit pentsatu ze doinuekin ze koktelo egingo zenuken. Hori bai. Wow, benik badaitut lagunak pianista, lagun pianista daukat buruan, betitzonekin ataskauta geratzen aitzen zumenak nazten ditugunean, sinestesikoa dena musikarekin, eta orduan koloreak eta ikusten ditu, akordeekin eta bere konposizio batzuk, koloren itzena dauzkate. Eta pentsatzen dut berak segituan ikusiko lukela, ez? Pieza batean kolorea eta kolore hortatik segituan abiatuko ginetekela koktel baten giroa edo markatzera, ze Bloody Mary baten ikusten dugu kolore bateko, ez? Eta holako gozak. Kolorearen arabera egiten balin baduzu, bai? Bai, ala behar luke. Bueno, nire logiketan ala behar luke. Zure logiketan ala behar luke, baina ez. Bai. Nire maite dut da asteburu heltzeko Zumarragan bertso saioa ikusi, puro relajon kontzertua kursalen, eta iganden Sofin. Eskerrak gorka. Bai. Beste laian ikatzen ari nintzen. Guk igual bertso saio baterako sarrera batzuk dazkogu oparitzeko. Eta gian iganderako Janak planen bat proposatuko digu gero, eta esango duzu, Sofin ez, hau egin behar dut. Asteburua dator, euskal kultura lapikoan presiopean dabil, Eta ze ona, horrela da bilela. Maria Romero Laspiur. Kaixo. Zemuz? Ondo, hemen bueltan berriro. Bai? Aspaldiko parte ez, ala? Bai, salto egin eban aste bat. Bai, baina berez salto egin zen aste ora, guk salto eginara zigen izun, guk pauso aldatu zigen izun aste bazen. Beraz, ustet, dagokion martxan zato zela, ez? Ez bat gehiago onda? Bai. Bi utxun egon dira. Ados. Baina, bueno, Haize, proposatu genen inauteritako ostegunean izatea. Baina gaixorik egon zinean, eta orduan ja martxa normal hartu dugu arrazoi, bai. Orduan hori, 2 aste, eta bueltan nago. Zein da zure maite duta? Eta nire maite duta da, jendean artean dauden konexioak. Osea, zelan sortzen dozun konexioa jendearekin. Hau da, zelan pertsona batzukin sentitzen dozun, ez dakit xarma berezi bat, hasieratikan isa ezagutu barik. Osea, magia hori. Ia ezagutu barik, egongo zinela pertsona horrekin, igual berbetan, kafe bat hartu, gero afaldu, gero igual juergan atera, gero igual bidai bat egin. Osea, inkomoda ezauzela inoiz, eta esarela ezagutzen esertatik. Eta magia hori, osea, ez dakit komodo edo fluido edo juteko gauza hori, ez da askotan ematen. Eta egia da, konfinamenduan garaian, eukidogula hoi paroi bat, jendea ezagutzeko paroi bat, azkenean ez dugu jende asko ezagutu, egon gara gure elkarreko, gure inguruko jendeakin, eta oin berriz, hasi garela, hori, jende berria ezagutzen, edo lagun batzuen lagunak, eta berriro hasi direla horrelako konexioak sortzen. Eta irutzen jata zerbait dela superpolitxa, oso magikoa, eta ez dakit, bizi beharrekoa.
Ba, nire gustatzen zaizkit kasualidade politak. Eta gaur, ikusita sarrerak zeraman giroa, goizen irakurri dena, oraindik guztiz amaitu gabe zeukan goiurik, ba, jas giroan eta ez dakiz, eta, bueno, pentsatu dut, aldapeko, bia, saio hasteko Aizean Marti Arturen kantu bat hartuko dugu. Eta gero, kido irakurtzen dela, ikusut, bere urteak dira. Eta orduan, ikaragarrizko lotura zuen, baina nire buruan programa hasieran aizerentu bat berreskuratzea zen, jakin gabe, gogoratu gabe bintzat, bere urteak gaur zirela. Eta batean ikusi dudanen esan dut, ze kasualitatea. Beraz, hemen ari gara, Aizean Marti Arturen diskoari bueltaka gaurko saio hasiera honetan, bazterrak entzun dugu, eta orain gero bat gaurdanik ari gara entzuten, eta bukatzen segituan saritxoa dauzkagu zuentzat. 4:21 minutu dira, hau da nire maite duta, hauek dira gure maite dutak, eta bigarren kafe hasteko moduan gara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aste guztia daramagu hemen bueltaka, eta aste guztia daramagu zuekin jolasean, 2 sarrera bikoitz genituen, gaur Maite Larruren kontzertua izango da Bilbon kafe antzokian, bertarako garaiak atzo jakinarazi genituen, eta gaur, bihar izango den beste kontzertu baterako sarreren irabazleak jakinarazi behar dizkizuegu. Bihar Vicente Martínez izango da, eta hau bezalako kantua joko ditu. Aita semeak, hortxe bere disko berri eta bakarkako ibilbide honen lehenengo diskoa osatzen dituzten beste kantuekin, ostatuko neskatxaren koplak, gugaituzu oskorri, zeren esperoan dago, Axuri Beltza, Alabatxoaren kantua, preso gauden hona hoetatik, Vicente Martínez, oskorri taldeko kide zen, eta oskorri taldearen kantuak berreskuratu eta bakarkako bere bidean edo diskotxo hau osatu du, aurrekoan aurkeztu zuen hemen gurekin bigarren kafean. Honekin ez duzu ezalantzarik egin. Eta nahiko ondo moldatu zarete. Jakiteko etzela Ruper Ordorika edota Igelaren bandan oinarritutako kantuekin egindako diskoa. Joko pixka baztegoen hor, ze Vicente Martínez izan da Ruper Ordorikaren ibilbidean aritutakoa, orain Hautsira Anforarekin berriz ere bueltatuko da holtzetara. Gaur bertan Iruñan duzue kontzertua Hautsira Anfora Ruper Ordorika, Vicente Martínez bertan izango da, Maite Larruren kontzertua Bilbon kafe antzokian, bihar Vicente Martínez bakarka hariko da Donostiako Lugaritze kulturetxean, eta arekin batera, uste dut, Joseba Irazoki gitarristak ordezkatuko duela Vicente Martínez Bilbon, loraldiaren baitan, Hautsira Anforaren kontzertuan dena, batera gertatzen ari da Euskal Herrian, eta oraindik oianak ez dizkigula arte zenikoen agendako planak esan. Izue, biharko kontzerturako Donostian, Lugaritz kulturetxean, Imanol Larzabal kulturetxean, sarrera 2 dauzkagu, 2 sarrera bikoitz dauzkagu hobesan da, eta zuen artean zozkatu behar ditugu, beraz, Goiuri, ez dakit. Mariari utziko diogu esku zintu izaten? Nere eskuaz zarantza egiten duzu? Nik ez, baina entzule batzuk bai. Oibo! Badekizu zer nik egingo dudala. Maria, ez da zure aurka ezer dudalako, entzulei muzin egiteko. Ados. Aizu, atera paperak. Piskat, musika dos. ASMR. bai. Ez dakit da nik gaina ASMR da. Ez da ASMR. Ez? Ez dituzte erlaxatzen honek? Bale.
Ez gehiagi. Vale. Zer nahi zuzatego, Juri, akaso gure entzuleak, bai, hitzein dezala herriak. A bildua, Etxeba, Aleix. Etxeba Aleix izan daiteke Aleix Etxebarria, edo horrelako zerbait. Bueno, oraintxe idatziko diogu, edo Instagramen etiketatuko dugu, eta esango diogu aizu. Bi sarrera zuretzat bihar, arratsaldeko 7:30 Lugaritz kulturetxean izango den kontzertu hortarako, Vicente Martinezen kontzerturako, bertan Ahati konpainiaren bi dantzari izango ditu berarekin, eta kontraprogramatzen, benetan, asteburu kulturo nuklear honetan, Ahati konpainiak bere 10. urturrena ospatuko du, eta estreineko zariko da, Leidor Zineman, beraz, pentsa nola dagoen asteburua. Ja, nekatu zaituztegu planak esaten bakarrik. Etxeba Alex, zuretzako bi sarrera, beste bi sarrerako, Juri? Horregon jarri behar diazu danborra edo lako zerbait. Hori, ni saiatu nahi ziten, baina. Izu, eskatu eta badukat. A bildua, nia.arteterapia. Pentsatzen dut ez dela bizena izango, bere enpresa edo izango dela. Beraz, nia.arteterapia, begira. Musika artea da, beraz. Bai, aizue, bioek etiketatuko zaituztegu segituan, eta nia.arteterapia eta abildua Etxeba Aleix. Etxeba Aleix, garaileak bihar Lugaritzen izango den kontzertu hortarako, gainontzekoak animatzen bazarete behintzat, bertan sarrerak izango dituzu, edo Estela Donostia Kulturan eskuragai dituzue Vicente Martinez, bakarrik, bere gitarra sortarekin, bere mando gitarra, elektrika, akustika, eta bi dantzarei lagunduta egingo duen, oskorriren kantuen berrirakurketa eta interpretazio berezi eta eder horretan gozatzeko. Arratxaleko 4:28 minutu oraintxe, gaur martxoak 10 hementxe gara zuekin, bigarren kafearen 355 honetan, uste dut ez du dala, esan gaur zenbagarren programa genuen, ez dakit, zer nabilen, horixe, ongeitorri guztioi aurrera goaz, Maria Romero Laspiurrekin, aritu behar dugu eta gai interesgarri eta gozagarrien inguruan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Maria Romero Laspiura agurtu dugu dagoeneko, baina berriro agurtu behar dugu. Ze aritu behar dugu berarekin artearen, diseinuaren eta marketingaren inguruan. Martxoaren 8 aitzakian edo, ekarri duzu, emakumeak, emakume sortzaileak, normalan ere aritzen gara, zurekin emakume sortzaileen giroan, ez da bereziki egin behar dugun zerbait egia esan, baina tira, aitzaki horok balio du, emakume sortzaileek gurera ekartzeko, eta euren inguruan edo, arituko gara. Hori da, generalki ez dakiz separatzen dan, beti komentatzen dugun zerbait da, ez? Baina generalki beti ekartzen ditudan gaiak, emakume artista sortzaile, diseinatzaileekin dakate zer ikusia, behar bada, nire inguruan gehien bat emakumea direlako. Eta baita, igual nire mailako edo igual ez goi mailako zirkuitotan, gehienak emakumea garelako. Baina, gero badakigu, beti argazkietan emakumeak bigarren planuan geratzen garela.
Eta, aste honetan, martxoak 8 emakumearen eguna izan da, aprobetxatu nahi neman pixka bai, gaia jorratzeko, pixka gehiago honetaz komentatzeko, badakit, beti komentatzen dugun zerbait dela, baina, egonda saltza aste honetan, bai, sare sozialetan, eta nik uste dut komentatzeko interesgarria dela, eta hortikan abiatuta, refleksio bat egitea eta ikuste bai, artistek zelan sortzen duten, ze gauza ari dian sortzen gaur egun, zelan horrek bai zer ikusia dakan feminismoarekin eta baita artearen historian egon dire artisten desberdintasunak edo begira den desberdintasunak, ez? Eta hori, aste honetan, esaten entzuen moduan, sare sozialetan egonda pilpilean, batez ere aste artean zala emakumearen eguna, ze pilpilean egoten dira normalian, ilustrazioa, emakumeak sortutako ilustrazio desberdinekin, baita beste sortzaileen lana ikusgarri egiteko postekin, edo publikazioekin, eta baita, igual enpresek edo horrelakoek, bertako emakumeen lana, edo ze emakume itxuste beran plantillak erakusten dute. Egia da pena badala, aste hontara edo egun hontara itxoitea hau egiteko. Egia da, normalian ilustratzaileek egunero sortzen dituztera ilustrazioak eta gaur egun, saretan denbora osoan sortzen den zerbait dela, azkenean ezin dugu geratu, ematen dau, geratzen baldin bagara txarto gauzela, eta hori igual seinale ona izango, batzutan geratzia eta deskantzatzia. Baina normalian ilustratzaileek egunero posteatzen edo publikatzen dituzte beraien ilustrazioak, baina egun hauetan, pixkat erreibindikazioarekin edo horrelako mezu batekin, ez? Gero, egia da emakumeak beste emakumeen lana ikusgarri egiten dugula normalean, baina aldizkariek, telebistak eta abar, egun hontan espezialki marketing berezia egiten dute, artista, sortzaile, langile, era guztietako emakumei zuzenduta, ez? Informazioa emanez. Eta hori, pixkat, azkenian sortu duela horra marketing bat, ez? Marka asko, erabiltzen dutela egun hau, publizitatea egiteko emakumearen figura salduz. Eta hori ikusi aldugu, bai telebistan, bai sare sozialetan, eta guztietan. Baina, ez dakit hori txarra ala ona dan, eta zerbait basatzen da. Eta, horregon nintzen... Andereño. Esan. Horri daite zaio zurik eta morea. Eta hori da, eukitzea pixka bat papoa. Aurrekoan El País irakurtzen aste artean, edo aste azkenean, ikusi neban inzutela Rocío Jurado omenezko kontzertu bat, emakumearen egunarekin bat. Eta iruditzen zaidan pixkat arraroa, baina, danak ekibia dugu beran lekua, hortaz, ez dakite? Aste honetan banatu dituzte, omendu dituzte emakume batzuk, politikan aritu diren emakume batzuk, eta ekitaldi oso dotorea egin dute martxoaren 8 baitan, eta argazki guztietan, hor, lehenengo planoan agertzen dena da Gipuzkoako aldun nagusia, gizona dela. Hori betikoa. Argazkia ikusten pentsatzen hon, ekitaldi honetan, zuken baraldezu, hor, ez? Lehenengo lerroan ez alda emakumeak omentzeko egun bat. Eta iruditzen zait askotan gertatzen dela, egun honekin eta markaskok eta enpresaskok egiten duten marketing honekin, ez dakit, pixka bat feminismo performatiboa eta gaur gara super emakume zaleak eta gaur gure emakume artisten obrak erakutsiko dizkizugu, baina gero emakume hauei ordainduko diegu gizonezko artistei baina gutxiago eta horrelako gauzak. Egia esan, nire esperientzia moduan nik ineban lan enpresa baten 80% zala ginela emakumeak. Eta ez dut ezagutu ambiente matxista hori baino. Eta hori denak emakumea ginela.
emakumea ja de por sí zian matxistak eta aplastamu emakumeak. Osea, bata besteari aplastatzen zian, igotzeko postutik, beran postutik igotzeko edo, irabazteko. Erakutsi digute emakumeok gure artean lehiatu behar dugula. Guztiz. Eta beste gauza bat pasada zana bai, zan, aurdun geratzen balin bazinan, agur. Osea, bueltatzen zinan eta sakasun zure laneko postua. Beste postu batera eramaten zetuten. Eta aguanta nahi dozuna. Entzulei gauza bat esan behar dugu. Galdetzen badizuete lan elkarrizketa batean, aurdun geratzeko asmoa daukazun, galdera hori ilegala da. Eta eskubide guztia daukazu ez erantzuteko, eta gainera gero reklamazioa jartzeko. Ze galdera hori ez da legala. Eta baita gezurra esateko ere. Noski. Inongo zari gabe. Noski. Hombre, hori, enpresa hontan hori izan, eta de hecho, nire departamentuko buruzagia, emakumea zan, eta baten esan zeban, ojalá os fumiguen a todas para que no os quedéis embarazadas. Hola, nerderas, holan esan zeban, tal cual. Eta, holan emakume batek horrelako zerbait esatia, berak, seme alabak izan da, iruditzen zait, pasada bat, ez dakit, hau ropa marka bada, eta ez dakit aurten indaben promozioa emakumearen egunarekin bat. Baina segurazki egondala olako promozioa. Eta, iruditzen jata, gero egunerokotasunean ez da ikusten hau. Eta hortaz aparte, beste reflexioa da, zer gaitxi daude hainbeste emakume sortzaile beran proiektua burutzen. Zer gaitxik? Honen gaitxik. Osea, enpresetan, dalako, asko egongo dira, supongo, aurreratzen doazenak gauza hauetan eta poliki hobetzen doazenak kondizioak, baina beste batzutan, berdin horrek aguantatzen da ben. Eta hori argi izan. Gainera ez da aguantau behar hori. Ez da aguantau behar, baina askotan aguantau itxen dozu ez da kasulako beste erik. Bai, eta ez da erraza batzuetan, bai. Eta segurazki indauela egun hontan, ze hipokresia dagoen atzian, ez? Bai, eske pasada bada. Kusi duzue, barkau, justu aipatu duzuela... Bai, hori izan bartezu? Ondarribia arazoaz, ez? Bale. Bestela bota, Ez, bota. Lehen aipatu duzue aldun nagusia, edo Gipuzkoakoa zan, Markel Olamataz ari zinen, agertze zalatez eize, eta gogoan dut bideo bat hemen ikusi genuena, Hondarribiako alarde ofizialaren kontutik, okerrezpa naiz ez, Goiuri? Bai, gizon kuadrilla bat, 10 segunduko bideo bat egiten, gora Irun eta Hondarribiako emakumeak, gora! Eta gora bukatu aurretik ikusten zen batzen bat ja, aterki irikitzen, bazen boteatzea. Pixka triste iruditu zaite benetan, oso gauza surrealistak ikusten dira egun hauetan, eta hori izan da surrealismo horren mugarritxotako bat, Bai, nik uste iaia maila berean hori eta Pornhubek bere logoa morez jartzea. Hori ere aipatu genuen nengoen, ez? Bai, nik aipatu behar zen, egun hauetan egin dutela Twitter kontu bat, eta da bot bat, eta da abildua PayGap app, eta hartu dituzte, bertxiokatzen dituzte, emakumearen egunagatik egin dituzten txio guztiak, enpresek egiten dituzten txio guztiak, gaur emakumearen nazioarteko eguna da, eta bla bla bla, eta guk bla bla bla, eta erantzuten diete, esan ez, enpresa honetan emakumeek bataz beste 171 bat gutxiago kobratzen dute. Eta horrela ari dira, txio, osea... Enpresa hoioi guztiei idazten. Bai, banan, eta bai, da bot bat, eta iruditzen zait, zoragarria. Ze, egin dituzte, bai arropa markekin, bai erakundeekin, edabideekin, unibertsitateekin, bai, nik usten ari naiz, adibidez, Vox Avenue uste dela arropa marka bat, eta behaiek jarri dute, hemen
emakumeen hilabetea ospatuko dugu gure enpresan bla bla bla, eta botonek erantzuten dira. Enpresa honetan emakumeek bataz beste orduro eguneko 31,4 gutxiago irabazten dute. Eta iruditzen zait, zoragarria apau ikusteko, berbentan, ez du ezertarako balio, zuk urtean behin, martxoaren 8an, oso polit diseinatutako irudi bat jartzea sareetan, gero benetan balin bada, ez dakit, zure enpresan horrelako soldata arrakala balin badaukazu. Begira, honen guztiaren arira, pelikula bat justu zineman dago orain Kosovoko historia pixka kontatzen duna, baina ez da gerran kokatzen baizik eta emakumeek patriarkatuaren aurka zenbat egin behar izan zuten gerraren ondorengo urteetan ere, beraien senarrak eta gizona desagertuak zeudelako, edo hilak, eta oso interesgarria da ere, gai hau pixka bat jorratzen duelako feminismoarena, eta oso pelikula gomendagarria, ja, hor sartzeko. What do they call me? My name is Aunt Sarah. Eta Mariarekin jarraitu horretik, ohartxo bat, lehen esan dizuegu, kaso izango ditugu, badauzkagu eta zuen artean elkar banatu nahi ditugu. Martxoaren 12an, alegia larun batean, Errenteriako Niesen kulturgunean arratsaleko 6etan Izan Inurri elkarteak antolatu du bertso saio solidarioa, eta guk bi gonbidapen dauzkagu bizarrera zuen artean zozkatzeko. Beraz, gure Instagramen storytxoa baduzue, bertan Izan Inurri idatzi, eta parte hartzaile guztien artean zozkatuko ditugu bihar saioa saioan zehar, ez dakigu, ez da momentutan, erabaki gehiago hartzen ari gara hola batean. Gainera oraingo honetan kutsatxoa jarri dizuegu, kutsatxo hori bat jartzen du idatzi Izan Inurri hemen, eta hor erantzun, ze horrela ez dugu zuen erantzuna galtzen, zen historiari erantzuten badiozue, agian aurretik mezuren bat bidali badiguzue, hor galdu egingo da mezuen artean, baina idazten balin baduzu kutsatxo hori honetan, idatzi Izan Inurri hemen jartzen duen horretan, asko zobeto. Hori, Izan Inurri elkartetik, martxoaren 12an larun batean Niesen aretoan, Niesen kulturgunean, Errenterian, arratsaldeko 6etan bertso saio solidarioa, WhatsAppez eta Telegramez ere, idatzi dezakezue Izan Inurri eta zozketan sartuko zaituztegu. 688-722 telefonoan, 688-722 gogoraraziko dizuegu saioan zehar, baina hortxe dagoeneko larun baterako beste plana. My mouth like wine. Whose little girl am I? Eta Maria Romero Laspiorrekin jarraituko dugu. Egun hauen arira sareetan gertatu diren gauzei erreparatzeko, artistek, sortzaileek, batzuk aipatu ditugu oraintxe pixkat ironiatik eta serre edo sumin puntu batetik, baina gauza positiboekin ere geratuko gara, eta sareek ere mandute elkartasuna, aizpatasuna, besten sortzeak, sormenak eta erakusteko, eta norberak ere, sortzaile askok ere, euren lanak aldarrikapenak eta horrelako gauzak publikatzeko ez da. Bai, hori da, ikusi dugu, danen artean laguntzen hasi garela, eta poliki ikusten dela, emakumea bai, ez garela bata besteari birrintzen, baizik eta besten garela. Eta niri post bat, publikazio bat, Instagramen egondan publikazio bat gustau jatan ikustea, publikazio hau Maria Herrerok egin zeban. Maria Herrero da ilustratzaile bat Valentziakoa, berak egiten ditu ilustrazioak pixkat komikiaren eta punto karikaturesko batekin, eta normalean beran marrazki eta ilustrazio guztiak emakumeen figuretan oinarritzen dira. Bera ama izan zen oin dela 4 urte dolan, eta oin berriro, oin dela gutxi berriro izan da ama, eta pixkat eitzen da reflexio bat feminismoari buruz, amatasunari buruz, eta emakumea izateari buruz, generalki. Normalian ikusten duguna da ilustratzaileek edo artistek beran hizkuntza marrazketa edo marrazki bat edo ilustrazio bat izatea publikazioetan, komunikatzeko, eta Maria Herrerosek oingoan nahiago izan du idaztea ilustrazio bat egite baino.
Eta, bueno, irakurriko dutzu, esaten zebana, bueno, nik uste dut, ia emakume guztiok ikusten garela, bueno, erreflexatuta beran, bueno, hitzetan, ez? Eta berak horrela esaten zuen. Inoiz ez dut onartuko nire bi semeek edozein emakumaren gaineko privilegioak edukitzea. Aurten guztiz deskonektatu egin nahi izan dut marken elkarrizketen produktu eta nire lanarekin zerikusia duten mugimendu feministekin. Eta nire urteko feminismo praktikoaren eguneroko zerrenda argitaratu nahi izan dut, oraindik balio duela uste dudalako. Vale? Eta orduan, beran zerrenda ematen digu. Lehenengo puntua. Berrikusi etxeko banaketa zure bikotearekin. Egiaztatu berriro. Ezer aldatu beharrik ez duzula uste baduzu, ez duzu behar bezala egiaztatu. Desberdintasunak apuntatu. Izan, elkarrizketa serio bat berarekin eta gerian utzi, desberdintasun hauek. Aldaketaren aurkako erresistentzia baldin badago, gizonrerrek esaitxu berdintzat hartzen, eta nahiago du bere privilegioak mantendu. Ez ezazu zure burua engainatu. Orduan, hau egunero ematen den zerbait da etxian, nire etxian behintzat bai, osea. Eta ez gara konturatzen dira gauza batzuk, txorradita batzuk egunerokotasunekoak, dakagunak supermarkauta familian, eta ez duguna erreparatzen horretan. Bueno, jarraituko dut irakurtzen. Bigarren puntua. Bigarren puntua. Buruko lan kargari buruz eta bururatuko eta etxeko lan kargarekin egiten den moduan jarraitu. Hau da, lan karga eta etxeko karga modu berean ipini eta ikusi zelako da. Baina hemen garrantzitsua etxeko lan karga, hemen, bueno, esaten da bezala, kontuan euki. Kontuan eukitza, eta lan karga hori ez soilik, bai, astean bitan nik jartzen dut garbigaiua eta astean bitan nire mutiak. Ez. Hoi, ez da eguneko 50, ze askotan nik esaten diot, edo ni nago pendiente, noiz jarri behar den. Eta hori ez dugu kontutan hartzen banaketa egiterakoan. Hori da. Banaketa ez da akzioa soilik platerak zuk garbitu eta nik komunak. Nik komuna garbitzen baldin baditut eta zuk platerak oso ondo, baina nik esan behar baldin badizut platera garbitzeko edo erosi behar dugu platera garbitzeko xaboia ze agortu egin da eta hori erosi egin behar da eta zerrendanik egiten badut, naiz eta gero zujun erosketa egitera, hori ere banatu beharreko lankarga da eta hor uste dut oraindik ez dugula muga hori gainditu. Bai, guztiz. Osea, nik uste dut emakumeek eramaten dugun zerbait dela. Eta ez dakit, arazo hau dan gaur eguneko gizonak oraindik familia patriarkal batzuetatik atozelako, eta horregaitzik ez dauzela ohartuta horrelako gauzak egunero egin behar direla. Edo ez dakize pasatzen den. Igual etxe guztietan ez da pasatzen hau. Baina nire etxian bai. Osa, bai nire etxian nire gurasoen etxian, eta bai nire etxian nire mutiakin. Osa, beti egon bian nahi ni pixka pendiente gauzak egiteko. Eta zelan konpuntzen da hau, ez dakit. Nire etxean ere gertatzen da, Eta esango dira zu egoiuri, izi bakarri bizizea, bai. Nire robotak garbitzen ditu lurrak, baina nik esan behar diot. Nik gogorarazi behar diot garbitzeko. Ikusten arduranik. Hemen jo lehintzek dio. Gauza bat da lana egitea eta beste ardurak hartzea. Oskaioa beteta ukitzeko ardura esaterako. Hori komentatzen ari ginera. Hori da. Eta etxe ez dakit, gurasoen etxeetan, behintzat, nik uste dut argi eta garbi ikusten denan zerbait dela. Amak diala eramaten dutena, bai. Umeen ordutegi guztiak, umeak, medikuak eta abar. Izan barruen, irakaskuntzan norbait dugun edo nork, badakigu, tutoretzen harremana, eguneko asko zondiego batean gertatzen dela emakumeekin, amekin, aitekin baino. Bai. Eta erosketak planeatzeko orduan, emakumeak egiten dituzte. Ez dakit.
Hori zerbait aldatu behar dugun zerbait. Osa, aldatu Nik behar dugun ni zerbait itxaron da. pentsua naiz, eta aldaketak ikusten ditut. Nere inguruan behintzat. Nik nire etxean aldaketa izan dut, nire aita da adibidez gauza asko egiten dituena, erosketez beti arduratu izan da. Beragia da, nire hezkuntza edo zea hortan, ama izan zela beti gehiago horregoten Beti. zana, eta bar, baina nik egia da nire etxean aitak lan handia egin duela beti. Bai, hori nire kasua da, baina nire beraunaldikoekin edo nik bikotekidekin edo etxean konpartitu duanen bikotekideekin, denetarik egon da. Bai, baina batez ere uste dut dela esaten ari zineten hori, ekintzarena baino gehiago bestea, ez? Baina erosi behar da? Ez, karo, ez zerutik dator, ez? Esnea nundi datorren bezala, ez? Esaten denean, jakina, egin behar dela. Eta Edo, zuk euki bartzko bai. zenuke nik esan gabe hori Noski, egiteko iniziatiba bai. hori. Eta hori karga Hori mentala da, da. segurazki, are gehiago, Bai. Ekintza bera baino gehiago. Nekagarria da, pentsatzen horregatik. ibiltzea, Guztiz. ai, jarri behar dute, Buf, garbigailua jarri behar claro. dut, ze eskegi behar dut arropa, eta ez balin badut amabiak baino lehen eskegitzen, eguziak ez du ematen, eta orduan ez da lehortuko, eta orduan bihar ez dute edukiko, eta orduan biharko egin beharko dut, eta hori, Asko zokerrago da hori nik uste. eta hori Bai, oso Tita bai, egitea, bai. baino tita jartzen duzu, baino hori pentsatzen aritzia, eta erosketak inbarritu ordu erdi daukat, orduan nik erosiko dut, hau eta horrek estres handiagoa sortzen du. beraz, Bai. hori ere, banatu egin behar da. Bai. Hori da, karga mental, laneko karga mental hau, etxeko karga mental hauek banatu imea ditugu. Aber zelan lortzen dugun, inigo barkatu gaur toko Ez, jatzu. ez, ez, erdian, ni nao Ez hemen- dakit zure kasuan separatzen dan, Ni bakarri bizi naiz, beraz ez dakit. baina gurasoen etxean, gurasoak, klaro, bian nahi Nire zarete. gurasoen etxean desoreka oso argi izan da. Vale. Egia nahi eta kanpoan egin duela lan urtetan, astrenetik ostegunera, eta beraz, karga guztia amak izan du, behintzat etxean. Gure hezkuntzarena enuke esango, Amak ez zuen lanik egiten kanpoan, etxetik kanpoan ez, etxe barruan Ah. egiten zuen lan, eta ardura etxearena, kanpoan lan egiten ibili den garaietan ere, etxeko ardura, asteburuan aitak, bai, zerbait egiten zuen, baina ez, amak eraman du ardura. Gure hezkuntzarena, egia da egunerokoan igual amari tokatu zaio askoz gehiago, baina aita pendiente egonda hori bai esan dezaket, baina eta asteburuetan kanpotik iritsi orduko gurekin egonda, aligen nik ez eduki aita ausente baten sentsazioa eta gure hezkuntzan implikatuta egon dena eta pendiente egon dena, eta baina amak askotan- askoz gehiago jandu, noski. Nik ausente ez dakiten hitza ez, askotan gertatzen da, etxe barruan aitak hezkuntzarekin kezka izan dutela eta oso gainean egon direla ikasi egin behar duzu, edo egin hau edo etxeko lanak, baino gero aurrez aurre irakaslearekin, Ama. askotan ama joaten zen. Eta hori oraindik ikusten Nire da. kasuen bietatik gertatu baino, egia zan aita beti zebiela bilera egin dezakegu ostiralean. Ze bestela beratzegoen, edo astelen goizean eta gero bidaiera joango naiz, horrelako gozak. Baina bai, nire etxean hori horrela gertatu da. Eta orain bakarrik bizi zarela, robot xurgagailua daukazu. Bai, Eta izena dauka? Jose Mari. Vale. Jose Mari, Jose Mari esun majoa da. oso jatorra da. Bai. Ez dakizue, nire inguruan, Zenbat emakume izen. zenbat emakume izen. Bai, erosi, daukat rumba eta izena du Antonia, edo daukat rumba eta izena du Katxalin, edo daukat, eta hor batzutan iruditzen zait badaukala pixkatula tufillo matxista. Zureak ze izen du, Juri? Jeffrey, Ai, egia. Príncipe de Belerreko. Gauzat esango dizute, hala ere. Batek tufillo machista izan dezake. Jeffrey tufillo klasista pixkatere badauka, maja. Telesail Eta- bateko pertsonaia bai, da. Beltza, zerbitzaria eta eskubide mugatu xamarrekoa, Telesail bateko pertsonaia da. Nik esan barra daukat, nire robotak Jose Mari izena duela, inguruan dauzkadan emakumeen ikuspegi feminista ere hortaraino iritsi zelako eta kontoratazu nintzelako eurek esan da, izu. Adi honekin, egia da, Jose Mari. Jose Mari zen polilla da, Bai, oso. Baino, bai, Vale. eta ez dut nik izan nahi, hemen gizon bezala elkarrezketa hau desbideratu nahi duena, baina bost gutxi dauzkagu, jandu iaia lehenengo ordu hemen bueltaka, eta Mariarekin diseinuaren inguruan eta heldu behar diogu, beraz, hortxe ginen, jarraitu. bai, Maria Herrerosek eginako argitalpen horren inguruan, bueno, buruko lankargari buruz, jabetzeaz matxismoari buruz, zalantzak eta leia irrealak beste emakume batzuekin ahaztea, hori inposatu egin dizuetela garbi izatea,
Eta bestien bat puntu, ez dakit, denak irakurri nahi dituzu, Maria, edo aurrera egingo dugu, ez, bestela bai. Eta nahi bozue pixka bat gehiago jakitea honi buruz, sartu Maria Instagramean eta irakurri aldozue. Eta, bueno, punto guztietan, segurazki, danak ikusten garela, pixka bat edo pixka bat ala gehiago erreflexatuta. Orduan, hori, animatzen dutzuet irakurtzeko. Eta, bueno, beran lana ezagutzeko, bai, bera ilustratzailea da, eta egiten dituan ilustrazioak oso politxa dira, hori punto hori pixkat karikaturezko badakate, eta pinturaren erabilera oso interesgarria bai, tonalidadeekin eta hori dana. Eta, bueno, berak sortu ditu bai ilustraziozko liburu batzuk irakurtzeko interesgarria direnak, hasi que animatzen dezuet beran lana ezagutzera. Eta hemendik abiatuta, esatea bai, zelan emakumeek hitz egiten dugu askotan emakumeetaz. Eta ez dela berdin hitz egiten artean emakumeak emakumeataz edo gizonezkoek emakumeetaz. Eta hori, komentatu genuen, ginen bagara erakusketari buruz hitz egiten egon ginenean, ez? Azkenean ikuspegia oso desberdina da. Azkenean, artaren historian, 20. mendera arte gutxi gora bera, ez dira ezagutu emakume artistak, ez direlako interesatu. Eta orduan, emakumearen figura edo izan da oso irudikatuta era oso matxista batean, ez? Pixkat, emakumea zan ama edo emazte ona, zan zerbait sexuala, zerbait sexualizatuta zegoana, ez? Tipo fem fatal, atraktibotasunarekin lotutako zerbait. Eta beste alde batetik, zan goi mailako emakumea. Ez, ez diru gehiago edo, lujoen munduko emakume bat, ozio edo denbora librea daukana, eta, hori, ikusten zana arte lanetan hori zan. Eta hori bai erreflexatuta dago aldizkarietan, modan, ikusten balin badozue publikazio editorial guztiak, gehienetan emakumearen figura horrelakoa da. Eta hau ez da aldatu. Poliki aldatzen da pixkat emakumea, hori, ez dela izaten bakarrik oksidentala, baizik eta, arraza gehiago agertzen direla, ez dela emakume perfektua, erakutzi digutena emakume perfektu moduan argala eta abar, baizik eta, ja agertzen dira figura desberdinen irudiak, ez? Baina beti da goi mailako emakume bat, polita eta perfektua. Bai, eta agian daukala pixu gehiago edo, lodiagoa, baina dago magikoki loditasun hori sakabanatuta bere gorputzen perfektuki, eta dauzka justo gehiagizko kakotxartean kilo guztiak titietan. Kanonek markatzen duten espazio horietan. Eta ipurdian. Eta gero gerri estuak. Eta saltzen digute, bai, dauda plus size modeloa, eta bla, bla, bla. Baina... Bai. Ez duzu ikusiko ez dakit, tripan, ez dakit, oso kanpora daukan modelorik, edo besoetan, edo ez. Ja, dala homogeneo, Beti, bai. Bai, hori, ikusten dela, ez? Hori eta egunerokotasunean, sareetan ikusartzen bali mazara, marka guztiek, publizitate guztia eta dana, ondiokan horrelako da. Eta, refleksio bat egiten honekin, topatu dut artelan bat, jorratzen duela gai bat, pixkate, kuriosoa ez, pixkat matxista bai, da Susana eta Zaharrak lana, arte lana. Eta Susana eta Zaharrak kontatzen du historia bat, emakume batena eskonduta zegona, hau Bibliako historia bat da, ez? Emakume bat eskonduta zegola, baina, bera juntzela, beran etxeko erreke batera bainatzera. Eta bainatzen zegoen bitartean, biluzik, agertu ziren bizar eta esan zioten, ez baldin bazan beraiekin, beraiekin joten, orduan esango zutela
hor zehola biluzik beste gizon bateri itxoiten zeholako. Osa, como que era adultera. Eta orduan berak, esan ziren, ezala jungo beraiekin. Eta, berai saiatu zian bortxatzen emakume hau, azkenean, esan ezer pasatu, eta lortu zuten bi gizon hauek zigortzea, eta barrez. Baina, artelan hauek hitz egiten dute historio honei buruz, ez? Eta lehenengoa, daude bertzio pila bat historia hau kontatzen dutena. Eta lehenengoa Tintoretorena, 1560 urtean egin zena, eta ikusten baldin badago, uste dute irudia ipini detzutela, baina ez dakite hortik handagoen, emakumearen figura agertzen da supersexualizatuta, eta gizonezkoak agertzen dira zuhaitz batzuen atzean, baina bigarren plano baten moduan. Eta protagonista da, bera, sexy provokando. Gutxi gora bera hori da, labur bildutako zer agertzen da irudian, ez? Eta gero dakagu beste bertzio bat, historio berdinarena, Artemisa Gentileskirena, bera izan zen, lehen artista emakumea igual baloratu zana garaian, eta lan hau da 1610koa, 50 urte beranduago, eta, historio berdina kontatzen du, baina lan honetan ikusten da, emakumea biluzik, pixka lehenengo planoan, baina aurpegia ez da berdina. Aurpegia ez da alaitasunarena, edo laizaitasunarena. Ikusten da, bortxatzeko arriskuan daola, eta sentitzen dela, asustatuta, ez? Eta hori ikustea artearen historian emakumea oso gutxi agertu dela autore moduan, eta horregaitzik emakumearen figura errepresentatuta egon dela, era batera, ez dana erreala guztiz. Zezin dozu kontatu historia hau, Tintoreto kontatzen duen moduan. Zez daka zentzurik, historia honek. Eta pixkata, egunerakotasunera etorriz, Kathleen Gilge artistak egin zuen bertzio bat Artemisaren lanarena, emakume hau da, kuadro berritzailea eta artista, eta egin zuen hartu kuadro hau, eta egin interpretazio bat baldin basa moduan nahizuela berriztu lan hori, eta zer ikusten da radiografian. Askotan egiten dozunean, berrizten dozunean kuadro bat, eta itxen dozunean radiografia bat lan horrena, ikusten dozu lehenago egon diren trazo guztiak. Honek egin zuen, imaginatu, zelan izango zen benetan momentu hau. Eta ikusten jako, emakume bateri hartzen laban bat moduan, eta atakatzen moduan atzekoei. Eta honek kontatzen du aldi berean zelan berak Kathleenek nahi zuen errepresentatu zelan Artemisa izan zen, saiatu zen gizon bat bortxatzen Artemisa, eta orduan errepresentatua ez da Susana, baizik ez da Artemisa. Ze Artemisa beran garaian bortxatu, gizon batek, saiatu zen gizon bat deitzen zen Agostino Tassi, salabe pintorea, saiatu zen bortzatzen Artemisa ez dakite guztiz izan zen saiakera bat bakarrik, baina, errepresentazio hau da aldi batean Susanaren historioa, eta beste aldi batean Artemisaren historioa, bai. Horregatik ditu bi buru. Hori da, ditu bi buru. Eta, hori oso interesgarria dela, zelan ez dakagun emakumearen errepresentazioa erreala, ze ez dira egon emakume artistak 20. mendera arte. Eta espero dugu hemendik aurrera, ikustea pixkat errealidade hobea edo hobetzen joatea gai hau. Creu el cel desbocat, cap a va cremant tota la meva cuirassa com anivets esmolats, com la mesa i l'espasa cap a va cremant tota la meva cuirassa com anivets esmolats, com la mesa i l'espasa cap a va cremant. El cel sol, estela de llum, l'espant metàl·lica fulgura.
Ba hori, ikustia artearen historioa, holan hasten baldin bagara, aztertzen topatuko ditugu horrelako pila bat adibide, eta oso kuriosoa dela bebai aldiberian, zelan historio berdinak errepresentatu diren bertzio desberdinetan, eta zelan bertzio bakoitza kontatzen duen historio oso desberdin bat. Eta... Hori gaur egun ere gertatzen da, Bai, gaur egun ere gertatzen da. Neri etortzen bazait. Nere inguruko lagun bat, gizona. Eta esaten dit, eske nere eksa zoratuta zeon. Askotan, pentsatzen dut, ze egin zenionzuk, neska honi, zoratzeko, edo zer da zoroa izatea, ez? Edo, ze egin zenionzuk neska honi zoratzeko, eta askotan saiatzen naiz neskaren bertsioa entzuten. Eske neska hori erotuta zeon, askotan izaten da, egin diozu gaslighting de manual, eta gero esatezu erotuta zeola. Orduan, bertsioako... Bai, bertzioak beti zaiak, beti ikusi da bi aldeak, edo dauzen alde guztiak. Naiz desagogatzen, eske Pako, tio, beti igual. Pako gizajoa. Bai, baina interesgarria da, interesgarria izango zen jolastia honekin, ez? Eman, historio bat, talde desberdin bateri. Ba, hori, mutil bateri, emakume bateri egoera batean da ona, beste bateri, beste egoera bat. Egoera desberdinetan edo emakume gizon dian talde bateri. Eta zelan bakoitzak errepresentatzen duen historio hori era oso desberdinean. Bakoitza dakagun bizipenak bebai egingo dute errepresentazio izatea erabatekoa edo bestekoa. Eta bueno, eta hori, eta artearen historian gaur egun arte ez da ikusi emakumearen begirada zelakoa izan dan, baginen bagara, justo, aste honetan bukatzen da, hori bai esatia nahi neban, Santelmo Museoan da ona Donostin, aste hau da azkenengo astia, eta merezi du pila bat ikustia. Guztiz gomendagarria da, nijo nintzen, eta guztiz gomendagarria da. Bai, hor, oso interesgarria iruditu zitzaidan, Mariak azaldu zuen erakusketa, eta da emakume artisten historia pixka bat, noiz hasi ginen gizarte bezala emakume artisten lanak apreziatzen, eta adibidez aipatzen da ez, Santelmo Museoan egon zen lehenengo kuadroa, emakume batek eginiko lehenengo margolana, nahiko goiz iritsi zen Santelmora, duela urte asko, baina iritsi zen emakumeak berak, artistak berak doaintzan eskaini ziolako museoari, ez museoak erabakizuelako emakume baten margolana erosiko dut eta ekarriko dutona, ez iritsi zen, baina opari gisa eta gerora museoak erabakizun arte erosiko dugu emakume baten lana hemen erakusteko urte asko pasaziren, eta nik uste horrelako trampatxoak asko daudela. Bai, eta eskerra gaur egun eziketari esker, askoz be emakume gehiago ditugula artearen munduan. Oin dela 20 urte, 30 urte, generalki denak gizonezkoa ziran. Eta, ontsen ikusten da, eta komentau genuen baginen bagararen kasuaren ere, komisariadoa egiten dutenak emakumea direla, eta horre bai zer ikusia da gala. Ez baldin badaude emakumeak, ez daude emakumeak, alazen pasatzen da. Atzean emakumeak egon behar dira, emakumeak aurrean agertzeko. Eta zineman berdina pasatzen da, eta telebistako telesai edo serietan bebai, berdina da. Azkenean, emakumeak egon behar dira kamararen atzean, aurrean, emakumeen historio errealak agertzeko. Emakumeak agertzen ziren. Bai, baina nola, ez? Baina nola agertzen ziren, ez? Eta horrek, aldaketa hauek erreplanteatu dute dana, eta nik uste dut dila, berri honak, pixkat gauza guzti hauek aldatzeko. Lehenengo eziketatik. Eta beti izaten duguna, eziketa ez baldin bada egokia, gero ja beste guztia, da Kristo bat. Eta gure etxeetan gertatzen dana da, jaso dugun eziketa guztiz matxista izan dalako. Beste gauza bat, Maria Herrero komentatzen zuena esan,
eta gurtzen zitzaidan apilua dala, beti dakagula, guk kostumbria, beti barkamen askatzeko emakume. Bai. Ematen du dana egiten dugula, txarto eta denbora zuan egon behar garela, barkamen askatzen egiten dugun gauza guzti on eta txarrengatik. Bai. Eta hori da, nire inguruan ikusten dudana, eta nire kasuan bai ikusten dudana, eta askotan ezin dut reprimidu, barkatzeko, barkamen askatzeko. Eta gortatzen da, martxoak 8ko aldarrikapenekin baita, en plan de, ez dut, hau aipatu nahi dut, baina, ez dut inor ofenditu nahi, baina, hau esan behar dut, eta beti aurretik, ez dakit, abixutxu batekin, eta, bai, egia da. Eta azken egunetan, martxoaren 8aren arire ikusi ditut, hainbat emakume, nolabait, ez dakit, gizonezkook ere justifikatu beharrean bezala, alegia, eskerrak elkartu garen emakumeak eta egin dugun hau, ez? Eta igual emakumeren batek esatea, bueno, bai, eta gizon batzuk ere bai, ez? Lasai, ez da behar, ondo dago, ulertzen dugu, behintzat batzuk ulertzen dugu ze esan nahi dan horrekin, eta ez dugu behar gure kuotatxo hori etengabe hor agerian egotea. Eta lehenguan konturatu nintzen, hori emakume sortzaile batzukin ari ginen, eta nian kazetari bezala agertu nintzen, eta bai horrako batean batek pixkat, eta gizon batzuk ere bai, ez? Eta beste geratu zirela pixkatola, bai, baino precisamente egun hauetan, eta horrelako erakusketa baten aurrean edo, ari gara jartzen balioan, emakumeak elkartu garela gure lan hau erakusteko, eta uste hor ez tala alako beharrik, ez? Gu goteko, eta batzutan sentitzen duzuela, edo emakume batzuk sentitzen dutela beharra. Gizonak ebai, zuek ere ondo, ez? Lasi. Tira, ez da behar. Dena beti justifikatzen. Bai, ondo. Horrek ere nekatzen du, Eske nekatuta gaude, Bai, nekatuta gaude. Bai. Baina askotan ez dakigu zein hortikan ateratzeko. Bai. Zaila da lako. Ni konturatzen naiz, batzuetan esaten dudala, ikusten dut jarrera bat, edo igual galdera matxista bat, edo jarrera orokorrean. Eta hasieran o duela urte batzuk beti esaten nuen, hazen nintzen pixkat pedagogia egiten, ez? Eske hau esan duzuna, bla, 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 eske hau, tal. Eta azken aldian nik harrapatzen dut nire burua, esan ez, en plan de, ez, bida, utzi. Ignoratu komentarioi, begiratu beste alde batera, ze beti, nik ez dut zertan pedagogia hori egin behar, ni naiz irakasle bat, edo naiz feminista bilakatu zu feminista egiteko, eta zut nire gain hartu behar ardura hori, ikasiko duzu. Pako, tia, eske, nekatuta nago. Hailere, etzaizu gertatzen nekea handiagoa dela, edo nekezagoa dela, duela 10 urte egiten zuen pedagogia hori bera orain egin behar duzunean, alegia. Daudela fase batzuk ja gainditutzat eman ditugunak, eta benetan berriro azaltzen hastea hainbat gauza jasangaitza dela, ez? Akaso orain, ez dakit, feminismo pentsakeraren abanguardian oraindik pedagogia hori egiteak hainbesteko nekea ez dizula sortzen. Baina 10 urte pasa eta gauza berak azaltzea horrek agian bai, ez? Eta konturatzen zarenean zure 65 urteko aitari eta zure 23 urteko lagun bati pedagogia bere egin behar diozula, hori bai dela nekeza ze behintzat 65 urteko aita, eta zuze ez dakit ze esperientzia izan dituen, eta zer nolako hezkuntza jaso duen, eta ze girotan ez den, eta ze jaso duen edabidetatik, ingurutik, eta 23 urteko pertsona batek, eta orduan esaten duzu, eske ez dut pedagogia bera egin nahi 23 urteko pertsona batekin, zuk gehiago jakin beharko zenuke. Ja, hori pena bada. Ez dakit, ematen dago ez dugula aurreratu ezer, baina bueno. Bai. Aber poliki pixkat eratzen duen gauza guzti hauek. Aizu, Maria Romero Lasfira gurtu egin behar dugu, eta gaur aurreratu dizuegu Josu Okinenarekin hariko ginela. Hain zuzen ere, berak pianoan eta Liana Gordilla violinista errusiarrak xarmak disko aurkeztu dutelako gaur. Musika ondare baliotsua jaso eta berreskuratu dute, biolin eta pianoan, tartean Aita Donostia, Francisco Manalten, Guridi, bestelako artisten lanak ere agertu dira, lehenengoz kasu askotan, eskuizkribuak gurera ekarriz.
Bueno, Josu Kinenari eskatu diogu bihar lasaiago hariko garela berarekin, Maria Romero Laspiorekin luzatu gara, berandu zebilen, eta horre denak gehiegi ez estutzearen, badakizu estresaren oso lagunak ezkarela bigarren kafean, beraz, denak erlajatzeko bihar Josu Kinenekin landuko dugun disko hortatik, piezatxo bat ekarri dugu gurera, aita Donostiarena, hemen dira, 2 romanzas para violín y piano, 9. zenbakia, gozatu lan ederronekin eta bihar gehiago lantzeko aukera izango dugu, eta bide batez, Maria Romero Laspior, mila esker, eta bi aste barru elkar ikusiko dugu, orduan okerrez panaiz, Oscar sarien, zerrenda egin barko du. Bai, preste, Ui, ba. Denok, ez ni bagarrik. Bai, denok, ados. Maria Romero Laspior, mila esker. Mila esker urrengo arte. Arratsaldeko 5 eta 4 ditugu, esan da bezala. Josu Kinena eta Liana Gordillari gara entzuten, aita Donostiaren lana berreskuratuta, bihar Kinenarekin lasai eta luze aritzeko aukera izango dugu, eta laister, gure bigarren kafearen laborategian dagoeneko badauden, arte eszenikoen bi protagonista izango ditugu. Galdera dagoeneko aurreratuko diegu, kafe hutsa gustoko duten edo ez. Bueno, kafea gustoko duten edo ez. Segituan gara zuekin, eskerrik asko izateagatik, bigarren kafean jarraitzen dugu hementxe naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Korrikak eta naiz irratiak eginiko akordioari esker, 22. korrikako petoa, naiz irratiaren bidez eskuratu ahal izango duzu modu azkar eta erraz batean. Sartu naiz irratiko webgunean eta egin klik bertan topatuko duzun banerrean. Laguntza 5 euro. Dirua korrikarentzat izango da osorik. Naizeko arpideduna bazara, eskatu zure petoa martxoaren 9 jasotako e-mailaren bidez. Naiz irratia, entzun, hitz egin. Gobara, airera, trapuzikinak. Estatu Batuetan eskubide zibilen aldeko mugimenduaren erreferente, emakume langile afroamerikarra izan zen Rosa Parks. Desobedientzia zibilaren eskutik garraio publikoko segregazioa konstituzioaren aurkakoa zela ebaztera eraman zuen Parksen ekintzak Estatu Batuetako auzitegi gorena. Autobusak bere bidea egin ahala, esarlekuak falta ziren eta pertsona txuri batzuk zutik geratu ziren. Nolabait ikusita, gidariak ikusita, txuri batzuk zutik zeudela, gelditu zuen autobusa. 3 emakume beltzi eskatu zioten lekua uzteko txuri haiei. Rosak uko egin zion. Ezetz esan zuen Rosa Parks, atxilotu egin zuten, epaitu eta zigortu. Garaiko legeak baimentzen zuten moduan. Atzerritartasun legea hain zuzen, bere izenburua edo bada atzerritarren eskubideen legedia bat. Legedia horrek ez du erraztasunik ematen aldrebes, ez? Oztopoak baino ez dira. Hernaniko kulturarteko plaza feministako podcasta. Entzun ezazu hernani.eus webgunean. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Eta jarraian aditzen duzuen ahots bere isgarri hau, Janis Joplinena da, Richard Bellen pianoaz lagundurik, izan ere martxoko 8. honetan Richard Bell piano jolea gogoratu nahi dugu. The Band taldeko teklista izan zen bera, bino lehenago Janis Joplinen bandan ere aritu zen Pearl izeneko diskotzar hau grabatzen.
Abeslariak bukatu ahal ezin izantzun diskoa, grabazioekin akautu bino lehen ailetu baitzen bere eriotza, eta gertaera honen ondotik, hilabete batzutara lana argitara eman zutenean arrakasta sekulakoa izan zen. Janis Joplinen albumik salduenean bilakatu zen. Ondotik, estudioko musikari bezala ere aritu izan da, Richard Bell Kanadarra, Judy Collins, Paul Butterfields edota Bob Dylanentzako grabatzen. 2007an zendu zen Richard Bell gaur 76 urte beteko zituena. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Mentxe esan digute entzulek, zenbat zozketa The House from the Window. Bai, etxeala joti botatzeko moduan gabiltza aste honetan. The House from the Window. Alaxe esan du Jon Lizek, nik ulertu diot. Ulertzeko muko, ez? Bai, bueno. Nik hasieran ez dut ulertu, esan, uste dut, edo oso azkarrera window. Jai, nola iten dezu itzulpen txar bat erderazko la casa por la ventana horrena. Bai, holaxe. Apropos da txarra. Oixe, ez? Aian ingeles kurtso azuzketatu beharko du. Baina ez meten inizentu nire kuadrian hau nik entzun izan dut. Ola, gaizki... Berez, home izan marko luke igual, ez dakit. Ez? Baina... Hori balitz. Hori balitz. Ja, dakit, zeitezu esaldi horrekin ez dago itzultzerik, ez dago. Jon Liz giza joan hemenzu defendatu nahian, alpelperrik ez dago modurik goiurirekin. Arkakuxok dio arkaixo. Ostras, arkakuxo, zekurratu hori, Kaixo personalizatu. Ez dakit zer dun sormen handiagoa. Jon Lizen House from the Window edo arkakaixok. Zelan gu ondo eta zure bai. Idoia Pond Queen diote hemendik. Ikusi delako hemen idoia. Hortxe da bil. Xili lanean. Aizue, elurretan ari gara entzuten, untzaren kantu honekin, gogorarazi nahi dizuegu, 2 sarrera ditugula, sarrera bikoitza dugula, datorren hilaren 12an, 2 egun barru oso urrutira ezkaitezen joan. Larun bat ontan, Niesen aretoan, Niesen kulturetxean, errenterian, izan Inurri elkarteak antolatutako bertso saio solidario hortarako. Beraz, nahi baduzue, bidali mezutxo bat gure WhatsApp edo Telegram zenbakietara, bia berdina dira. 688 zazpibi, 54 zenbakira edota gure Instagramen sartu eta hor storytxoa prestatu dugu. Kutsatxoa bertan dago eta bertan izan Inurri idatzi behar duzue. Mezua ere, hoixe, izan Inurri, bihar saioan zehar zozketa egin, eta esango dizuegu, nortzareten, sarrera bikoitz, nor den, sarrera bikoitz horren irabazlea. Eta dakigunagatik orain arte izan Inurriren bertso saio solidarioek ikaragarri unkigarriak, energia txute ikaragarria izan dira, eta oso momentu ederrak sortu dira euretan. Nik ezin dut parte hartu? Ez goiuri ez. Zuk ezin ezu. Eta arkakuxo dio, esan dezaket? Esan zer? Tongo. Arkakuxo, zer? Tongo. Esan egingo du. Goiuri, ze guapa zauden eta zelako esku inoxentea duzun dio. Arkakuxo! Horixe, bidali izan Inurri gure WhatsApp edo Telegramera, 688 zazpibi 54 telefonora edo sartu gure Instagram kontuan, eman like bat, bide batez, 1000 jarraitzaietara iristear gaude, eta haizue, igual horre antolatu beharko dugu zerbait, Goiuri 1000 jarraitzaiaren zat, edo
Ni pixkate 20. mendekoa naiz, baina gaur egun horrelako gauzak egiten dira, ez? Pixkatola suspertzeko gure sareak edo... Bai, eta bide batez egin dugu Vicente Martinezen zozketako sari banaketa, eta irabazletako batek idatzi digu. Ala, ze ilusio, ez jata inoiz ezer tokau. Ze ona. Ba, bida, zorionak. Zorionak, horixe gozatu Vicente Martinezen kontzertura zoaztenak bihar, gozatu gaur Maite Larburu gure sarrerekin gozatzera zoaztenak, egin estoritxoak eta elkarranatu gurekin, eta idatzi izan inurri larun batean, errenterian, niesen kulturetxera joan nahi duzunok, baina gauzat esango dizuegu, gauza batez, gauza 11 gauza. Ari gara gu hemen kontzertuak gaur, biharko kontraprogramazioak lagunen artean, etzirako planak, eta Oiana Maritoren orentxe dator, beste plan mordoarekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arratsaleko 5:25 eta ari nintzen hemen Oianarekin bixi-bixi egingo dugu, goaz, dagoeneko arratsalde pixkana jaten eta gure gonbidatuak ere gozatu nahi ditugu. Behar bezala, baina atera zuen kuadernoak, nahiko denbora ematen ez badizuegu apuntatzeko, gerora saioa berrentzuteko aukera baduzue, eta bertan izango duzue lasaixiago hartu eta dena gozatzeko aukera Oiana. Baina, bihartik hasita ostiraletik arte zenikoen agendan plan mordo daukagu. Bai, lehen da biziko proposamena, lehendakari gaia, Zuhaitz eta Ikerrekin Amorebietako Zornotza aretoan atxaldeko 8:00 izango da. Sex berdinak, ostiralean Artziniegan izango dira atxaldeko 8:00, Telmo Irureta eta Itziber Garmendia, eta igandean berriz, Berako Kulturretxean 8:00 ordu berean. Aldarri bat bertsoz, Olatz Salvadorrekin batera egongo da Zuiako Palatu Kiroldegian 7:30 ostiralean, eta larun batean berriz, Herriberagoitiko Iuda aretoan izango dira 6:00. Luze edo motz joan den astean ere emanaldi dexente izan zituzten eta jarraitu egiten dute. Ikastegietako udaletxeko aretoan izango dira ostiralean 7:00. Larun batean berriz Donostiako Larrotxenen 6:30 eta igandean Burlatan 7:00, beraz asteburu hau ere bete-beterik dute. Adela eta Martirio Bernarda Albaren etxean, Zumaiako Aitamarin izango dira 8:00 eta joan den astean ere aipatu genuen, Lorcaren bertsio eguneratu bat aurkeztuko digutela. Boa txabal, Mungiako Gaztegunean 7:00, Garikoitz da antzezlan honen protagonista, beti ez izena duena, zergatik, beti lokalean egoten delako. Baina parrandan aterako da egun batean eta mugikorra galduko du, eta ze tragedia izango da, zergatik ote da, hain olako tragedia mugikorra galtzea. Bueno, hoxe kontatuko digu, euskerarekin ere berak zer erlazio duen, eta 1000 kontu, 20 urteko gazte honek kontatuko dizkigunak. Generoa. Alegiko Elorri frontoian hemen izan ziren, Kimua dantza kolektibokoak aurkezten, gaueko 10:00 ostiralean, eta hemen pixka bat hitz egiten da gizartean, edo zer rol hartzen ditugun, nola mugituko oteginakeen aske izango bagina, eta mugimendu horrekin pixka bat historia eder hori kontatuko digutela. Aipatu du Inigok estreinaldia Urbizitan, Tolosako Leidor aretoan, Ahatik dantza konpainiak bere 10. urteurrena ospatuko du, ikuskizun berri honekin, 8:30, Aiertekin izan zineten, familia osoa egon da, lan hontan, Aiert, Olatz ere zuzendaritzan, Pascal musikaan, testua ere badute, eta uste dut interesgarria izan dela testua Nikolatz topatu nuen larun batean, eta aipatu zidan, zelan politia egin duten testua lantzen, orain arteak kaso testu gutxi landu izan dutelako, eta mentxe dantza proposamena. Beste dantza proposamen bat, Raiuela. BBK aretoan 8:00 hau flamenkoa da, Marco Flores da dantzari eta koreografoa, eta musikari gisa David eta Alfredo Lagos anaiak izango ditu. Politia bide batez, Oiana aukeratu duzun Gregori Mareten kantu hau, Bai, ez da? Ostiralerako planako jesek, baina martxoaren 12ak, larun batak, baditu beste berriztik abiatuta esaterako, hango kulturetxean, arratsaleko 7:00, Guainonan Grace izango baita. Hoxe, hemen 2 emakume protagonistak, eta aktore izaten nahi horren inguruan arituko dira. Trapuzikinak, Hernaniko Lehokako garbilekuan 7:30,
larumatean, eta igandean berriz Oñatin Santa Ana txaldeko 7. Hau aipatu genuen, geuretik sortuak egitasmo horretatik atera den lana dela, eta garbilekuak eta garbilekuetan garai batean esaten edo esaten ez ziren gai horien inguruan aritzen den lana. Oiana, Sorginen bidea, Donapalekun 5 San Luis Zinema gelan izango da. Nola egiten duen parroianak, Oiana Sorginen Ez bidea? dakit, bai, egia esan politia irutzen eta gogoratzen du beti kartela kariñoarekin eta beraiek ere bai, eta Barbarak oraindik ez dit esan noiz etorriko den, baina lortuko dut etortzea egunen batian. Ados. Album Formola Orategiarena Endaiako Mendizola Kulturgunean. Jun ikustera, mesedez. Jun ikustera. Nik gaztazten ikusi nuen Donostian eta txundituta nago oraindik. Bai, nik galdu nuen, baina fitxatua dut Hernanin ostegun batean. Bai, igual ni animatuko naiz. 24. Vale. Eta herri ikusi zenuen atzo. Bai. Eta hori ere gustatzen zaizun. Bai. Jode, nola zabiltzango, Juri. Bai. Ja, ni... Kutsa kulturkarneta topea dauka. Satiro, loraldiaren barruan, hitz egin duzu loraldiari buruz, ezta? Azkenean. Bai, loraldiaren barruan ekitaldi ezberdinak, satiro da hauetako bat, antzezlana, Bilboko terminalean, 7:00 asko daude larumatean, beraz askar esan diazuiteko, ez? Txikiren humorrezko bakarrizketa, txiki ezagutzen dugu, hemen ere izana da, beraz badakigu ze estilokoa izango den lana, Mungiako Mugire txokoan, 7:00. Antxon, Telleria berriz ere nekatutak lanarekin, Lekunberriko Gabari aretoan, 6:00 larun batean. Nekatuko gizona. Bai, egia esan. Esan behar nun eta pentsatu txistori dagoeneko egin dugu. Baina, aste bururo. Bai. Vale, barkatu. Baina ez aurreko ostegunean ere egin genuen. Aurreko ostegunean esan genuen zoze inauterien ingurukoa, ez da? Inauteritan ere ikusi genuelako txarangekin, ez? Bai, nik urtean gozala, inauterien gati. Eta orain, gizajoa. Akian gonbidatu inbarko genuke, hoi pentsatu nuen lengoan. Behiola modu improvisatuan izan genuen. Kaletik zetorren ez da gizte grabatzen, eta etxetxe sartu antxon da hori xer izan, entrevistatin minutu terdikoa, ikeragarezko mailako entrevista. Seitza gara lan. Bai, harrapatu behar dugula soia guantxon. Dantza ikuskizuna, No Pleasure. Irungo Amaia aretoan, 7:00 larun batean, Iker Karreraren konpainia da, eta abia puntua oso interesgarria iritu zait, zer egiten dugu, edo zer egin, ezer sentitzen ez dugunean. Ez dakit hori guztia mugimenduari bidez nola landuko duen, baina seguru interesgarria izango dela. Dantza ezberdinak edo dantza genero ezberdinak fusionatzen ditu eta bere helburua da ikuslea entretenitzea, bide berriak irekitzea eta ikusentzule berriekin konektatzea. Uste dut baduela hor sentsibilizazio ere lan handia, bere eskolak eta konpainiak. Aztarnak Mihisean dantzan Kresala dantza taldearena eta kasu honetan dantza eta arte plastikoak nahasten ditu. Faus izan genuen eta Fausek badu arte plastikoekin ere harremana eta uste dut hemen loraldiaren barnean hori ikusteko aukera izango dela, terminalean 6:30. El no drama de la ruptura con Juana, Plentziako Azurtegi Ondoko plazan 5:30 eta denan hasten du testua, akrobazia eta mugimendua. Eta migratzaileak deferiaren barnean, larumat eta igandean 7:30 Victoria Eugenia Antzokian. Migratzea mugimendua da eta bi kontzeptu horiek nahastuko dituzte aukeran dantza konpainiakoak. Eta asteburu amaitzeko sofan egoteko gogorik ez duzuen ontzako, iganderako ere baditugu plan gutxi batzuk, asteko, Barakaldoko Bizkaiarenan izango dena. Bai, gainera guk hemen ditugun protagonistak izango dira, guazen 8 puntorekin, igandean. Horrez gain Lubaki Lainotxua, Durangoko San Agustin Kulturgunean 7:00 izango dugu, Marunika, Alegria Dulantziko Mikaela Portilla Kulturetxean, 6:00 familia osoarentzat eginiko dantza ikuskizuna da, eta Maruja Maio margolariaren ibilbidean murgiltzen dena. Eta Fakmi, beste ikuskizun bat deferiaren barruan ikusteko aukera izango duguna, Gaztezenan estreinaldia izango da, 7:30 eta astelenean berriz eguerdiko 12:00. Marina Oterok zuzendu du eta bere bizitzaren inguruko dokumental eta fikzioaren artean dabilen dantza performanza da. Eta horrez gaina aipatu, esaten ari garen bezala, deferia hasiko dela, Donostian larun batetik urrengo ostegunera 17:00 eta bertan ikuskizun ezberdinak egongo direla, gehiena gazteleraz, batzuetan jendea galdu egiten da deferia zeinentza da ikusleontza programatzaientzat, egia da programatzaileei zuzenduriko, astetxo bat izaten dela, baino edonor joan daiteke, beraz aprobetxatu, lan batzuk ikusteko aukera kaso gero ez delako egongo, eta hemen egon diren protagonista asko egongo dira, Altsasu egongo da,
Dantza vertikal... Dantza vertikal aste artean, Janire eta Robi konpainiarekin, Orekat Ixarekin, Altsasu aipatu dut, nire semea oinez... Nire semea pixkat motelago dabil soilik. Oinez sartu zen idaten, oinez galdu zuen, galdu zuen. Hori ere 4 egunez arituko dira, orduan aukera asko, eta programa orduan kuskusatu nahi duena, hortxe webunean. Venga, bihar akaso tartetxo atera hartuko dugu deferiaren inguruan gauzatxo batzuk aipatzeko, eta horrela oian alaseago geratuko da, ze bestela ikusten dut baduela hor arantzatxoa, hemen gauzasko daude, eta terete joan gota. Nahi oso oiana, bihar tartetxo eskeniko diogu deferiari? Egia esan euskarazko gauza gutxi daude. Gutxi daude? Bai. Orduan ezkara. Baina hori, karo, egia da programatzaileak ere asko kanpokoa direla, baina azpitituluena edo goitituluena ere, gero eta gehiago egiten da, beraz, hori ere, egin ziteken. Hala bintzat hor bizpairu badauzkagu fitxetuta eta hori errepasotxu bat emango dio. He has kissed her with his freedom. He has heard her off. Mikroa irikitzen badut, entzungo didazue, 5:35 minutu, orain bai, gure gaurko bi protagonistak aurkeztuko dizkizue Oiana Maritorenak. While she was busy being free. Xanti Korkostegi Roldan eta Maria Redondo Mujika. Donostia eta Legazpi. Aktoreak. Bi gazteak aski ezaguna dira Euskal Herriko haur, gazten naiz helduen artean. Eta biek ekin zioten abeslari edota aktore munduari txikitan. Xantik Lugaritzeko kultura etxeak antolatutako antzerki eskolak jaso izan ditu. Eta baita ondoren, gaztetxo antzerki eskolan ere. Horrez gain, Donostiako Orfeoi txikian aritu da urtetan abesten, eta beste hainbat klaun, interpretazio edota kantu ikasketa ere egin ditu. Txikitatik antzerkian aritu da. Musika ere bere pasio eta hobi izan delarik. Biak uztartu ahal izan ditu Goazen telesailean. Bertan hasi baitzen aktore lanetan profesionalki. There's a man who sent a letter. Maria berriz Beasaingo Institutuko eta Zumarragako Lasalle Arkoiris taldean aritu da urtetan antzerkia egiten, eta txikitatik du gogoko abestea. Betidanik abestu nahi izan omen du, baina formakuntza beranduago hasi zuen. Egun, Donostiako taen interpretazioa ikasten ari da, 3. mailan dagoelarik. Bagoaz lehiaketa irabazi zuen, eta hortik sartu zen Goazenera. 2. aldiz aurkeztu omen zen, aitak 2. honetan animatuta. Biek izan dituzte pasio, musika eta aktore lana, eta horrek batu egin zituen Goazen telesailean. Bertan egin ziren ezagun biak, eta urtetan, bertan aritu ondoren, antzerkian ere, elkarrekin dabiltza. Goazenen telesailaren eskutik ezagutu zuten profesionalki oholtza. Goazen 6 antzezlanean aritu baitira, eta Kutsidazu bidea Isabel musikalera ere salto egin dute, Demode produkzioaken eskutik. Bertan, Isabel eta Juan Martín protagonistak dira, eta lan honek azken Max sarietan musikal onenaren saria jaso du. Horrez gain, Maria Tantxakaren azken antzezlanetako batean ere badabil. Nire semea pixka bat motelago dabil soilik. Bere hitzetan, antzerki berezi eta hunkigarria. Ziur Max sari ez gain, edota beste hainbat gauza eder ere eman dizkiela azken lan honek. Eta gaurkoan gurean ditugu elkarrizketa atsegin bat egiteko prest. Ongi etorri 2. kafeko kafeutxera, Xanti Korkostegi Roldan eta Maria Redondo Mujika. Kaixo. Kaixo, ze sarrera polita induzuen, Eta hain nator galdera inozu batekin, hau dena magia guztia izorratzera. Galderaren erdia erantzun du dagoeneko protagonistetako batek, baina tira, kafezaleak zareten ala ez galdetu behar dizuegu, beti horrela egiten dugulako. Ni egia esan ez, Ni beti batio, txokolatezko batio. Nire bai! Oi bai, kafea ni... Buah! Oso fana naiz, nik goizero behar dut gainera, nik egunakin hasteko behar dut kafesne bat goizero. Oso ondo, Maria, hemen dago ekipo bat. Eta hemen beste bat. Hemen bestea. Hobeto gure, hobeto. Bai. Ikusiko dugu. Hori bai. Gu kafearen indarroke guta. Batidoa, hotza edo berotua? Hotza. Ai, ni berotua. Ai, bani berotua. Ai, hotza, nik ere hotza nahiago. Eta aparrarekin, edo txokolate bati da, eta nata gainetik jarritatu olako gauzak edo, ez, simplego.
bere soiltasunean. Oi, ze organikoa den. Txokolate batidu industrial bat bere soiltasunean hartzea. Industriala zuk aipatu. Bueno, kafezalea dugu Maria eta Xanti, ez da zer pasatzen. Hola orekatuta dago dena, eta denak pozik. Hori da. Eixe. Bueno, pixkat gauza ezberdineiz buruz arituko gara, eta niri gustatuko litzake lehenengo galdera, zuek biak abeslari, aktore, dantzan ere aritzen zarete. Hori garrantzitsua da aktore batentzat. Ze balio ematen dio horre guztiak? Nire ustez bai, nik uste dut aktore bat geroz eta esparru gehienetan mugitu alizatea, dela beti aberasgarria. Iritsi zait, geroz eta prestatuago gaudela gazteok mundu honetan, eta iruditzen zait edozein momentutan, azkenean ate gehiago irikitzen dizkizu, gauza doina gehiago egin alizateak, eta niri iruditzen zait oso aberasgarria dela eta oso garrantzitsua ere bai. Baita, eta gainera nik uste orain azken alden gaudela, garai batean, non musikalak ez, dena musikal moduan jarrita, zakit, fama lortzen area, ez? Eta azkenan... Eta gauzak beste modu batean bizitzeko ere aukera ematen dizula, ez? Dantzan eta kantatzen gauzak modu batera bizitzen dituzu, eta gero oholtza gainean aktore moduan, antzerki batean adibidez beste modu desberdin batera. Orduan, zuk zeuk ere pertsonalki gauzak sentitzeko beste baliabide desberdin batzuk lortzen dituzu. Eta bai dago. Aipatu duzu antzerkitik, musikatik, uste dut goazen, telesailean aritu zarete, antzerkian ere bai, eta antzerkian okerrezpanago bertsio ezberdin horietak batzuetan gehiago zegoen antzerkitik, eta beste batzuetan agian gehiago zentratzen zena abestietan, hori izan daiteke nik onartu behar dut, musikalak ez ditu dela ikusi. Neri tokatu zait heldu, eta ez dut umerik, eta ez dut ikusi. Ui, pekatu hori ez nuen esan behar ez teinigo. Baina lasai. Ez normala. Ez dago kultura gehiagi ere ez musikalen inguruan nik uste dut hemen, ez? Batez ere. Ez dut uste, zuri adibidez, Xantir gustatzen zaizkio ikaragarri. Xantir da aditua. Nira ez feriki bat, musikalekin bai. Gainera, ez dakit, musikalak ikus daitezke publiko gaztearekin edo aurrekin, baina baita helduen artean. Ez, nosan nahi nuen guazenenak. Guazenenak, grabatzen zaituztela. Normala, hombre. Bai, guazen ezari nintzen. Ados, uste nun orokorrean adizinien doian. Bale. Nik maite dut izugarri dirti dancing. Hemen denok ikaratuta ginen, ja. Xantik ezki biratu izuz. Bai, kontatu nahi, sentitu dut hor. Ataritziko prest, ja. Bai, gainera, Donostian Laster musikal bat dago, Ghost. Ghost, bai, Juan Morez. David Bustamante, que bueno, Bustamante, bai. Eta duela gutxi entrevistatu genuen, orain txizena zen ez gogoratuko, El fantasma de la operako aktore protagonista. Bai. Pelikula bat egin zuen homosexualitatearen ingurukoa izan. Bai. Laburra. Ez que bideo deiez elkarrezketatu genuen. Eta super jatorra gainea, eta esan genuen estreno datorrean berriro harrapatu behar dugu. Zan, operako mamua sauna gehi batean. Bai. El fantasma de la sauna izena zuen pelikulak. Ondarizia, bai. Baina euskalduna, ez? Aktorea bai. Nestor Goenaga. Hori da. Bai, Nestor Goenaga entrevistatu genuen, eta esan oso itxura divertigarri, aldi berean sakona, eta oso ondo egindako pelikula itxura zeukan. Bai, operako mamu hartu, eta sauna gehi ospetsu batean kokatzen zuen. Bai, oso bazan. Oso kontzeptu interesgarria, bai. Bai, harrapatu behar dugu Nestor eroago batean, ze bada estrenatzen da biltza aretoetan, eta ea ze harrera izaten ari den eta jakiteko. Eta esan dezuek Ghost Bustamantek egin behar duela? Bai. Ni pentsatzen un Bustamantek ja koloniak saltzen zitula, eta utzitula abeslari fazeta aztu azukala. Ja, ekoizleak ezin dio Ghostin bat egin. Uau, 5 minutu lagunik gabe. Uau. Jarraitu oiana galderak egiten mesedez. Bueno, nik uste dut zentratu inbar dugula, ezta? Bestela joango gara alde guztietatik. Bai. Bueno, joango gara kutsidazu bidea Isabelera. Ai, begira! Zer suposatu du Xanti zuretzat? Horrela esan duzu, sopolit. Lehen aldiz, ja profesionalki estenatoki baten gainean, musikal bat egiten ere, gainera, kriston responsabilitate izan da guretzat, ez? Azkenan kriston papera mandi digute, baita aktoralki behar dena ere, eta ezakit, aukera izan da. Aukera maiuskulan esan dela.
Bai, egia da, azkenen, esango nuke Euskaldun gehienok ezagutzen dugun obra badala, ez? Bai, novela, edo pelikula, edo dana dalakoan, zeo zer tokatu zaigu generazio kasike guztiei esango nuke. Eta orduan egia horrek dakarrela presio bat nahi gabe, ez? Esatezu, mundu guztiak ezagutzen du historia, mundu guztiak ezagutzen ditu pertsonaiak, eta esatezu, igual, zerbait sartzen badet jendeari gustatzen ez zaiona, hain da euskalduna eta hain da gure kulturaren parte izan dana, ez? Urtez urte, egia da presioak kasike nahi gabe datorrela. Baina, nik uste proiektuan sortea izan dugu, demode produkziokoekin, ze egia esan oso talde lan polita daukate, guztia da oso pertsonala, gure artean sortu dan erlazioa izan da oso polita, eta dana daramagu naturaltasun oso polit batekin, orduan komodoa izan da. Eta gaina Maxaria jaso duzu, justo larumatean Patxirekin izan nintzen, zuzendariarekin, zer suposatu du horrek? Poza. Nik uste poza, aitortu behar dugu ez genula espero. Ez dakit. Azken finean euskaraz egindako musikal bat, askotan euskaraz delako gutxietxe egiten dugu, eta guetzako izan dare baitare flipatzeko, ez? Produktu ona dela, merezi dula, euskaraz eginda musikala, eta nik uste oraindik apostu handiago hain bar dela euskal musikalak sortzeko, bai itzulpenak edo berezko sorkuntzazko musikalak. Begira, aldarrik aben politia. Bat, eta bueno, zer esan, pozi gaude, hori noski, hori oso pozi gaude. Gainera, saria izan da ez, talde guztiarentzat, ez da izan sekzio batean, arlo batean ez, izan da talde guztiari egindako saria, beraz, oso pozik. Eta nola landu zenuten antzezlan hau musikala? Ez dakit kasu honetan abestiak lehendabizi ondoren nola izan da prozesu hori guztia, sortze hori? Hasi ginen abestiekin, ez? Ustetu da, bidali zekuten abestiak, gida, nola abestu bar genuen, soinua, eta... Ingenun, akoratzen izin genula, bilera moduko bat egin genuen lehenengo, Patxi eta Jolirekin, eta erakutsi zizkiguten abestiak, primizian, gidoia izan aurretik, eta zan lehenengo aldea elkartzen ginena, Xanti eta biok beraiekin, eta lanaren inguruan hitz egiteko. Eta garri zizkiguten abestiak, karo Joliren agotxarekin, eta Iker Gubitziren agotxarekin. Eta gaizki izan, bai. Ez, horagarri dute. Baina, gaur, ez dut izan zen, hor, lehenengo aldi zentzutean, mai inguru batean zer egingo genuen, eta orduan lehenengo gauza abestiak izan zian. Eta gero dana pixka bat balkarrekin lagundu genuen, ez? Carlos Engemak lagundu zigun koreografiak egiten. Bueno, ez, lagundu zigun ez berak egin koreografiak. Bai, lagundu zuen, pixka. Eta hori, eta gero demode kuartetekin, abestiak, beraiek sortu zituzen abestiak, eta landu ditugu beraiekin. Eta gero, Patxi Barkoren zuzendaritzapean, atera genuen. Horren zuten da zerbait, ez da? Azidan pixkat urduri jartzen eitzen txortan jartzean. Txortan jartzen! Krema emango jazu bizkarren. Jo, Martin horrez, bizkarren! Ez bakizu, eizterra, estarria bizkarra, estarria. Tonto, baino zapla! Hor ninguen, bere alabarekin amets egiteko deseatzen, eta monarekin amets gaiztua izateko beldur. Rokero batek ez dikabesten, rokero batek agotxa jartzezio. Satani! A lo loco! A lo loco! Musikaletan protagonistak hil baino lehen dena kontatzeko denbora dauka. Beraz oroitu bizitza honetan garrantzitsuena, funtsezko erainozatu behar duguna. Torri, bidea erakutsiko izut, Juan Martin.
Egia ze txertatuta dagoen. Bai. Gure imaginarioan bidea erakutsiko dizut. Bai, egia da, Eta zuk esan duzuna presio moduko hori, ez? Pertsonaiak sortzean ere, adibidez, hartu zenuten oinarri pelikula, antzerkia, liburua, bera, ez dakit, nola sortu zenituzten pertsonaiak? Nik uste zuen nola zer hartu oinarri, ez? Baita ere, esan barra dago gure musikala bertsio bat dela, pelikularen bertsioa, eleberriaren bertsio bat, zeinbait gauza baldatu egite dira, beraz, ez zegoen asko hartzeko. Baina politena da ez, sorkuntza zerotik hastea, zure imaginaziotik atatzea, ezagik. Interesgarriagoa da, ne ustez. Baina baita uste hori guk azkenean lehen esan bezala guk ere bizitu dugu gutxi dazu modu batera edo estera, ez? Eta joer, bai edo bai, ez, daukazun ideia horretatik txikitatik jaso izan dezun ideia horretatik zerbait gelditzen da. Eta hortik nik egia esan bai tiratu detela pixka bat, ez? Nik pelikula ikusi nonean zerrekin gelditu nintzen, zerken batezean grazia gehiago, baina egia da gero azkenen batez ere birak aurrera egin ala, guztia adaptatzen dijoala, eta pertsonaiak berak ere aldatzen dijoaz, baina egia da sorkuntza izan zela nahiko pertsonala guztia. Bai. Bi galderatxo dauzkagu, baina ez dakit zein jarri. Nik uste lehenengoa. Ez, lehenengoa ez. A ber, zein jarri dizut lehenengo... Bueno, nahi duzuna jarri, ateratzen dana. Venga, botako dut eta molda daitez. Misterioa. Kaixo, ikote. Espero ez nira hotxa ezaguna izatea, bai. Badazpada nire burua orkestuko dizuet. Hola, ni Markel naiz, betiko. Aprobetxatuz, irratian zaudetela, gustatuko leitzaidak ez zuei, galderatxo bat egitea. Eta zuek mesedez, zintzotasun osoz galdera erantzun, bale? A ber, Santiago eta Meritxu. Esai guzue, zuetatik egun normal baten, nork edaten duen ardo txuri gehiago. Venga, erantzun galdera. Bueno. Vale, besarka da bat. Baina, nola hortu? Zuen hotxa. Kontatu dauzkagu hemen. Nik aitortu barrizut, ezakit bestek jakingo dute batzuk. Markel da, Markel Sainz, zuekin goazen aritutakoa. Nik 14 urte zituenean, dantzako klasak eman izan. Benetan? Antzerki eskolan, Zurriola antzerki eskolan aritzen da. Dantza edo gorputza adierazpena ematen nion, bai? Larron eskatu ni, biak etorriko dia, bidaliko zeniak galderatxe bat. Eta hau da azalpena, baino galdera erantzun behar duzue. Garrantzitsuena erantzuna da. Esan du norkeatu nun mosto gehien. Batido gehien. Batido. Bai, kakaolatan atakin ogabe. A ber, erantzun argi da, Maria, ikusten bat zenuten, Maria gauetan nola goten den. Ez, a ber, niri ardo txuria gustatzen zait, galdera egin du, bazekelako erantzuna zein izango zen, niri ardo txuria asko gustatzen zait, nire debilitate bateko bat da, bai, bada. De hecho, San Barda ongarela bazkaltzen hementxe, Tolosan, eta... Eta ardo txuri pare bat edan ditugula. Pare bat. Bai, aprobetxatu dugu. Jakina. Hala, eta guk ez, gero egin. Hori da, aukera badago. Izu, dendera zu kontatuko, zu gurarekin ez zu bazkaldu, Ez, baina ordoarekin ez. Arproja hori. Baina ordoarekin ez. Ados, beste galdera atere badaukagu. Bai. Kaixo, Maria eta Xanti, ez dakitzuek holtzara irten aurretik ritualen bat ezuen, edo, ohituraren bat zerbait iteko, zerbait jateko, zerbait, ez dakit, holtzaratu aurretik, dezue, beti egiten dezuen zerbait? Moixu bat. Jo, nik, beti egiten duen zerbait ez daukat, baina, eska hoi golpizkat ditxutxe geratu gaman esan. Ja, bota behar duzu, hori esan ondoren? Kakagura sartzen zeta, ez baino lehenago. Kakaurea. Barruak asartu... Santiagoan ahotsa aldatu zaio, kakaurea. Barruak asartu plaf eta aurrea. Kolonia pixka gota eta ez da zer gertatzen. Norbaitek batzutan egiten dugu ez, pixka eta azalpenak edo beste hizkuntzetan ari garenean, edo plof onomatopeikoa da. Inork ulertu espalin badu, plof onomatopeia bada eta kontuak atera itzazue.
Niri adibidez berotzea gustatzen zait pixka bat, ahotsa berotzea eta gorputza berotzea, baina adibidez niri iruditzen zait zerbait dela baita pertsonaiaren arraberako zerbait, ez? Pertsonai lasai baldin badaukazu, ez dituzu egingo beroketa edo ez dezu landuko pertsonai oso energikoa daukazun bezala, ez? Baina bai, nik uste garrantzitsua dela zerbait egitea lehenago gorputza prestatzeko batez ere. Eta bueno, askotan guk hartzen dugu batzuetan ikusten dugunen ahotsa okerrago daukagula, ez? Jengibre hartzen dugu asko guk. Oso ondo datorrela ahots kordak pixka bat ondo eukitzeko. Bere egon behar dien. Mariaren erantzuna oso elegante geratu da. Aizu nik akare egiten dute, Bai, bueno, jazta. Gutxitan, baina egiten dut. Batzutan, hori da, batzutan. Bai, jengibrea ez da honena, gero komuna joteko. Igual, bai, ez da bitu. Aizue, bueno, iraialia biali digu galdera hau zuentzat, aurreko asteko gonbidatuetako bat bere izan zelako, datorren asteko gonbidatuarentzat zuei ere eskatuko dizkizugu galdera bana. Ez, Oiana, bana eskatuko digu? Bueno. Bai, uste dut biak gehiatu dira pixkatora, ez da egit, eurekin zorretan bagunde bezala, ez? Orain, eurek norbaiti bota barriote galdera, eta ez erosoa balin bada ere, ondo, eta orduan, bakoitzari, bai. Ados. Vale, primeran. Oso da. Eta nik zegaletu behar nizuen orain, bai, bueno, eske denbora juntzaigu gaur, Inigo? Bai, lasai, ala ere ingo du gauza bat, guk, katea hundinetan bezala. Edukiak 6etan bukatuko dira, Arianeko lankidek lekuko hartuko digutelako, baina eduki premiumak Twitch, Facebook, YouTube eta Twitterren jarraitzeko aukera izango dute entzulek, behintzat 5 minututan. Hori... Gure gonbidatuek presarik ez balin badaukate. Bai, gero trenez bautatzen gira. Bai, hemen txedako trena, bai, 10 minututxo, la pixkat Oiana ez estresatzeko. Ados. Orduan lasai. Zugatik Oiana. Eskerrik asko, Inigo. Zugatik Oiana. Ui, bone, bada. Zemen musikalekin hasi beha. Eta ja, bukatzen degunean dena, gure laborategi horbiltzen danarentzat musikala egingo dugu improvisatua. Epa. Batzuk igual itxirion gaitezke, ez? Bai, hemen zuzea. Txaloak joaz. Oixe, bai edo. Bueno, venga, al lío, galdetu bai bestela ben. Bueno, Markel aipatu dugu, Goazen aipatu dugu, nik uste dut zerbait Goazen buruz aipatu beharko dugula. Goazenen egin zineten ezagun, seguraski aktore lehen aukera hori, ze suposatu duzuentzat, eta gero jarraituko dut. Hombre, egia da guretzat batez ere da, sartzen galako oso goiz, oso gazte izan da, adin txikikoak, eta orduan da, esperientzia berri bat, baina osotasunean, zer da, justo, harrapatzen zaitu, eldutzen naizean momentu horretan, ez, orduan prozesua bapatean bihurtzen da beste prozesu, baina erabat desberdina, ez, ja uda osoa pasatzen duzu lanean, lan profesional batean, ordu asko dira, ez, eta bapatean, ohitu behartzera kalean jendeak zu ezagutzera, ohitu behartzera zure burua telebistan ikustera, hori ez dela erraxa. Eta nik uste dut, batez ere niretzat suposatu dola, heldutzea beste ritmo batean. Igual, azkarregi ere esango nuke, Osea, jartzen zaitu momentu batean nun heldutzen zaren edo ezin dezun aurrera egin. Hainbeste hilabete dira, hainbeste lan suposatzen du guztiak, niretzat izan dela heldutze prozesu oso azkar bat. Bai. Gaina aldatzen dizu zure inguruko harreman guztiak, zehar aldatzen dizu. Gaina horatzen ez, gure lehen urtean ingen antzerki bira, eta hilabete batean, abendutik urtarrilera o otsailera, egin duten 41 funtzio. Hori institutorarekin batera, orduan, iritsi zen momentu bat egia esan oso nekagarria, baina gero ja orain gaur egun ahola Goazenetik kanpo, falta motatzen dut azkenan. Bai, hombre, oso polita da, noski, hori bai, bizitzen ditugun harreman guztiak dira oso intentsoa. Hainbeste hilabete dira elkarrekin, eta hainbeste ordu pasatzen ditugu elkarrekin, dana dala oso intentsoa, ez bakarrik, hori. Osea, harreman pertsonalak, harreman laboralak, ezagutzen duzun jende guztia, ze ekipo kristona dago, eta, bueno, gero irikitzen dizkizun ateak ere bai, produktu handi bada, eta bueno, hori ere oso polita dela gure artean horrelako harreman sendoak egitea. Bai, eta baita ere esan behar da, telebistan ikusten den dena, hori postasun, aleitasuna, eta Goazen hau ez dut, ez baina atzan ere, wow. Badodela ere pilo bat egun, izten gara etxera, negarriteko ikistun gogoakin, eta hori ere esan behar da, azkenan bizitza da, eta lana da. Baina asko disfrutatzen dugu, eta bai, esperientza polita izan da, ne uste. Eta zuk, Maria, aipatu duzu, ohitu egin behartzara zure burua ere telebistan ikustera. Aldaketa sumatu duzu hasi zinetenetik, gainera esan duzu, heldutze bat egiten duzu, ez? Seguraski hori aktoralki edo abesten eta
nabarituko duzue zuek ere zuen burua ikusten duzuenean, ikusi duzue aldaketa harikor adibidez, edo erosoago ikusi azken garaian? Bai, bueno, nik uste dut gainera justo gu biok antzerkitik nola gato zen, Karo, telebistarako pausu hori ematea ez da bat ere erresa, gauzak espresatzeko modu oso desberdina dira. Eta nik nire lehenengo urtetik azken urtena, bai notatu dutela hazkuntza bat, ze gaina ekipoa hor dago prest beti zurekin batera lan egiteko, aktore zuzendari osona dauzkagu, eta orduan niretzat da ikasketa prozesua zuzenean lanean egiten dugu. Eta bai, nik aldaketa asko nabaritu dut. Bai, guazen azkenan da master bat. Azkenan da kasu zortea egoteko telebistan, bukatu, gero antzerki bira bat, azkenan da disiplina askotariko master bat. Eta urtetik urtera, bai, nabaritzen da aldaketa, lehenen urtean zoazara zer jakin gabe dena da joan, eta improvisatu egin hau, venga, kamaran jarri, venga, egin hau. Eta ja bigarren urtean nik uste gutxinez zoazea, jakinda nora zoazen, zertara, zer nahi duzun ikusi zer ez, ezakit, bai, asko ikasten da. Hemen aipatu dugu, noizbait, lehen aktoreen eskola Goenkale zela, eta Goenkale amaitu zenetik goazen dela aktoreen eskola. Ospea ere aipatu duzue, eta horren inguruan, ez dakituz badiazu Oiana. Bai, Oianak bai, eta nik ere bai, baina gauzate egingo dugu, gure lankidei lekukua eman behar diegu, eta galdera botako dugu. Arratsaleko 6etarako 20 segundu, bagoa zegu uinetatik, baina jarraituko dugu plataforma digital guztietan, Arieneko lankideak datoz, gurekin oraintxe bigarren kafera. Bihar lauetan hemen izango gara, jarraitzen duzuenokin, jarraituko dugu. Keep calm and bigarren kafea. Hemen jarraitzen dugu eta Goiuri galdera dauka gure gonbidatu. Bueno, galdera edo, ze hemen askotan emanaldiak aipatzen ditugunen asteburutan, askotan goazen aipatzen dugu, baina aipatzen dugunerako sarrerak agortu dira, eta Durangoko azokan oso deigarria da niri iruditzen zait beti goazeneko estanda, egoten dela beti, sekulako ilarak egoten dira, kanpora joaten da, lerroak, umeak, gurasoak, denetarik, eta ez dakit beti oso niri ikusteak soilik bertigoa ematen dit, ez dakit zuek nola bizi izan duzuen hori? Bai, gaina beratzen dut, lehen urtea, egin genula lehen kontzertua gurea, nauski, ja Maria beste urte bat zegoan, ja zen berria. Gure edizio izan zen, ja lehen aldiz, 6 aktore osartu ginen berriak. Bueno, egin genuen kontzertua Bilbon, beste edizioko aktore batzuekin, eta izan zen irten estenatokera, ikusten beste aur. Bilboko errekaren beste aldetik. Jendeak ustea eta dena, izan zen, benetan kriston xoka izan zen. Eta lehen aldiz, ikusta jendeak zure izena dakila, herritara joan, eta bakite zure izena, zura bizena, nua zean, eta aseiran da kriston xoka. Eta baratzen ez lehen urtea, atazenan telesaian, egon hemen Tolosan inauteritan, eta hain impactatu izun nintzen etxeran, negarrez, izun nintzen etxeran negarrez. Nintzak izan zen kriston xoka. Ikusle bezala badakigu ondo jokatzen kasu horietan, ze neri txoritxo batek esan dit, goazeneko aktore bati, etxeko timbrea jotzera joan zitzaiela gurasoak, ume batzuk gurasoekin. Falta zaigu hori, ez dakit ezkuntza edo ez dakit zer den, hori WhatsAppetik idatzi, Instagrametik deitu egunero, beste gauzatzuk. Bai, denetari dago, egia esan, baudela beste batzuk errespetu oso etortzen zaizkizunak, ilusioarekin, eta hori oso polita da, egia esan. Baina egia da beste kasu batzuetan, bai, falta zaigula, pixka bat ikuskatze hori gu pertsona garela, ez? Eta naiz eta telebistan ikusi ez garela ezagunak. Esan nahi dut, gu telebista ikusten duten horiekin ez gara ezagunak, ez gara lagunak. Eta hori batzuetan ulertzea zail xamarragoa egite zaie. Eta bai, hori etxearena gertatu zigun, eta nire lehenengo urtean pixu bat jarri zietela Bilbotik zetozen aktoreei eta nik gaude xente pasan itun bertan, Karmelerekin ere bai, Karmelarren agare pixu bat zegoen. Eta gertatu zitzaigun egun asko jarraian, ume kuadrilla bat azpian, etxe azpian, oiuka eta timbrea joka. Eta hori izan zen, bai, horiak ejatu ginen, eta hori bai izan zela pixka bat
Eta baita ere askotan gurasoak horrek baina okerra badia, Horregatik, Baina heavy, ikusten duzu aurrek ez du nahi argazkirik, ez du nahi, eta guraso, venga, jarri, argazkateko argazki. Ez du nahi, aurrek ez du nahi. Ezakit. Bizi gara mundu batean, ondena fotografiatu behar da, bestela ja ez da. Ematen du ez duzula bizi, ez? Ematen du, argazki bat ez bali badaukazu, ez dituzula gauzak bizitzen. Baina bai, guri gertatu zantzegu baita nunbaitea afaltzera jun, eta lasai egon, eta norbait gelturatu, eta esatea, badakit molestatu egiten dutela, baina, nola hasi ezakezu horrekin, badakizu molestatu egiten dezula, baina, bai txoin, postrera iristera, edo irtetzen garenean, edo... Oin egon gurasokin hori Bizkaian oporretan, nire amazagun krema baten nire horpegatik nola tonto amaten nun, beratu natzea eta aur bat atatzen argazkaten, nahi bat, hau zer da, baina... Zaki, batzutan beldurra maten du, Baina, bueno, gero asko oso jatorra dira. Gertuan zaizkizunean, gurasoak ere batzuk gerturatzen dira esatera zelan polita egiten dezuen, o aur batzuk identifikatutan nola sentitzen diren pertsonei batzuekin, bere bizitzako beste esparru batzutan igual nola baiteko laguntza ematen diola telesaiak, eta hori olako gauzak entzutea ere oso polita da. Bai, oso. Beraz, Xanti eta Maria oso jatorrak dira, baina ez jun molestatela. Bai, gainera, badirudi batzutan etxekoekin, gertukoenekin jokatzen duguela traketxen, ze. Uste aipatu detela inoiz, Bruce Springsteenek kontatzen zuen guztuzula Donostian jotzea, eta familiarekin biran egonda oporrak Donostian egitea, naiz eta igual Bilbon jo, edo Madrilen jo, edo Sevillan jo, Donostiara etortzea, ze ondartzen zegoen da, jendeak begiratzen zuen, baina pakean uzten zuen, hau ez da munduko beste inon gertatzen, ez? Eta hori kontatzen dugu arrotasunez, ze guai, ez? Eta gero, etxekoak ditugun izarrekin ez dugu errespetu horrekin jokatzen, ez ba? Aizue, fiskat zaindu zuen jarrerak eta zipakean batzutan gure Star System txikio, nahikoa esprimitzen dugula gure Star Systema Euskal Hedabideok askotan, eta zaindu behar ditugu, luzerako behar ditugu eta. Okerrezpanago zure pertsonaia pixka gaiztua zen guazenen? Igor, oso gaiztua. Bai, ez da, eta gertatu zaizu zen nik hasiberriaken lan eginun, eta gure kasuan batzeuden pertsonaia batzuk, pixka maltzurragoa zirenak, eta hoietako aktore batek, adibidez, parranda batean, jaso zuen, norbaiten hola basua botatzea, pertsonaia zelakoan, ez? Edo askotan, irainak eta hortaz ari garela, jendeak edo ikusleik nola erantzuten duten, zukalakorik ere bizi izan duzu? Ni gertatu zait, hau, duela... Hilabete bat, flipatu nun gertatu zen. Ni joan, nahiko erdi mozkor, esango du, aldezarretik, eta batan urbildu zen ertzaina. Eta esan zedan, tu txabal benaki. Eta nila akojonatu nintzen, baina nik ez dut ezarren. Urbildu nintzen, eta hasi zen, jo jasekin eres. Eta jo, ze gertatu da? Que sí, que te vi ayer. Ni hasi nintzen pixat akojonatzen, ez? Claro, kezkatzen, Eta que sí, ayer haciendo el graffiti, que vas de guay, yo, que no. Bueno, gontzen hola 5 minutu, pasatu zen 5 minutu eta esan zean, no, que eres el malo de la tele, bete. Asitzen deskojonatzen. Eta nik datu benetan. Utzitzen gorputzaz, super, oso gaizko. Claro, gorputzaldia. Flipatu nun, gero deskojonatu nintzen, baina, momentuan. Bai, momentuan. Anekdota gero kontatzeko ondo, baina momentuan kakazarra. Bai. Oien, Jendeari askotan kostatzen zaio pertsonaia eta pertsona desberdintzea, ez? Horrekin... Bai, guri, adibidez, kutsiazuko egin genuen azkenengo emanaldian, akoratzen naiz, karo, guk nik guazenen bikote bat daukan nire pertsonaiak, ez? Enara, eta, klaro, kutsidazun, Isabel eta Juan Martin, maite minduta daude, ez? Eta arrun izan zen bukatu, eta gertu zitzaidan aurtxo bat, eta esan zidan, baina zu ere zera guazeneko zuri. Eta bai, eta gara esan zidan, zeu potxola, esan zidan, baina orain badakigu zein dan bere benetako nobioa. Dani, amari begira, azaldu jozuzun, porque nik ezakin nola azaldu. Ai, ze polilla. Bai, bueno, ezke, Isabel eta Martinek asko maitu dut elkar, baina zurik eta enarak ere bai. Aurpegi berdina daukagu, baina ez dira pertsona bera. Zuen zinen, zikoinen tesiak kontatzetik oso gertu. Bai. Guai, imaginatzen momentu hortan, momentutik isekiteko, eta olentzero, gurasoak dira, agur! Guau. Emantzuk azalpenak, ez? Pixkat, eskapatuta, goiuri.
Baina benetan, larritasuna izaten ari zan, arratsaleko 6 eta 8 direla, eta horrek ere ikusten gaituztela, kaso? Aurrek ikusten gaituzten? Ez dakit. Ikusi edo entzun. Lehenengo albistea. Lehenengo albistea. Gauza, esango izute. Aserretuko lirateke guraso asko, baino... Bueno, baizue, izitza horrelako da. Aurre gero esplikatu gozak eta listo. Venga, azken minutu terdian murgilduko gara, esan dugu tartetxoa tartuko genuela luzatzeko, eta bestela hemen aritu egintezki arratsalde guztia, eta ardo txuriak arrizkero igual, gabeko txuriak arte. Bueno, Maria, nik aipatu du lehen biografian, zuretan jakarekin lanean zabiltzala. Hemen izan ditugu antzeslan horretan dauden beste protagonista batzu, Dorleta izan zen, Asier ere, Jabato ere apirilan etortzekoa da. Nola bizi izan duzu oso lan ezberdina, esango nuke dela, zuk ere aipatu duzu noizbait hori lan berezia, unkigarria dela. Zer dauka obranek, oso ondo hitz egiten duzu edenek, eta testuari buruz ere asko esaten duzue. Bai, da... Niretzat, nire iruditzen zait, egia borobilak esaten dituen antzerki badela. Mintzo da asko guk eguneroko bizitzan denok, familia artean batez ere, ze familia baten historiaz mintzo da, errealitatean bizitzen ditugun gauzez, ez? Arazo ez, eta batez ere sentimendu ez. Asko mintzo da maitasunaz, bakardadeaz, beharrez, pertsona bakoitzak dituen behar bereziez, eta iruditzen zait antzerki bat ez duena inor indiferente uzten. Identifikatuta oso erraz sentitu zaitezkelako edozein pertsonaiekin. Eta egia da, aktoreak bikaina dira, hori ez da esan beharrik ere, kriston aktore txarra daude antzerkian, baina niretzat pertsonaiak pertsonifikatuta nola dauden, nola lortu dugun pertsonaiak aurkeztea oso berezia da. Eta bai, iruditzen zait, barruak mugitzeko antzerki bat. Astelenetik ostegunera Victoria Eugenian egongo zarete, dantzaretoan deferian, ezta? 6:30, norbait joan nahi badu gaztelerako bertsioak izango dira denak. Bai, denak gazteleraz, bai. Baina oraindik bira baduzue, Tolosan uste dut urrian egongo direla, urriaren 7 edo 8. Bira luzea gaina daukagu, fitxatu nituen datak, eta hoi da aldu dana. Bai. Beraz, urrian ikusiko dut. Urrian? Bai, zuekin. Bai, baina urrira arte. Zuzu urrira arte bizirik izango behar hemen? Jakina. Bai. Aizue, arratsaldeko 6 eta 11 minutu ditu oraintxe, ez dugu nahi hemen trenik galtzerik, dagoeneko nahiko ari gara gure gonbidatuen konfiantza esprimitzen, eta kasoia pakean utzi barritugu jana, naiz eta gustor asko ari garen eurekin. Goizeko ordu txikitan, bigarren kafean zuten ari zareten abontzako, naiz irratean ari zareten ontzako, bai egin dugu gauza mixto arraro bat, beraz oraintxe ari gara gurtzen, lehenago ere agurtu dugu, eta zuek orain ordu txikitan urtzaret bigarren kafean zuten hemendik, besarkada bat ere gautxori zareten oiei, eta bigarren kafea goizeko ordu txikitan entzuten duzuen, baina guk agurtu behar ditugu gure gonbidatuako jana. Bai ez, nik uste ja nahikoa estutu ditugu. Ba, ez dakit, bai, igual. Jarraituko geruke, baina ezin. Bestela baina ardutxu batekin, baina ja mikrotik kanpo jarraituko dugu. Hori da. Aizu bikote, mila esker, benetan, gurera inorbiltzagatik, hemen momentu baten irratia egiten ari ginela ere aztu dugu, eta bagoazea aurrera, baina, gozak bere lekurera manda, eskerrik asko benetan, bigarren kafera etortzeagatik. Oso gustora, eskerrik asko. Baita gu ere. Saioa agurtuko dugu, Oiana Maritorenak enbezu, datorren ostegunen izango zara gurekin, dagoeneko gonbidatua buruan daukazu? Beraz, gero aipatuko. Gero galdera eskatuko diegu eurei, Goiuri ez izaren, zu bihar arratsaleko 9 ere hemen izango zara, ezta? Egunero bezala. Eta baita ni ere, eta Jone Romatet Ibarguren izango dugu gurekin, Maigorostiaga hor dabil ahozao jaialdiarekin erotu beharrean, honen inguruan ere jakin nahi baduzu esartu ahozaon, eta kriston plan pila dauzkazue bertan ere, eta hementxe izango gara, arratsaleko 9 eskerrik asko hori izategatik, eta bihar arte, hementxe, naiz irratiaren sintonian izango gara, izan ondo, aio! Keep calm and bigarren kafea.